Gabon. Bueno, gaur da urte honetako akabuko osoko bilkura. Igai ordena ordeku, 5 puntu erreguek eta galderak. Eta gero hortik aparte jonek esan doz, patronatoko azalera txiki betengo debela, igez gengoala, da igez komodoen, laburpen txiki bet. Zaino? Vale. Asiera mangotzaku. 2017ko azaroaren 30ean izandako batzarrei dagokionak eta onartzea. Bai, akta dela eta, bueno, aipatzen da, oso pleno arraroa izan zantzala partatzua. Aktan agertzen da zelan herritar talde batek gure ban parte hartu edo hitza hartu, alkateak esan utziela ezetz hori agertzen da. Baina gero, eurek esan dako ezer ez da agertzen, imaginatzen duen zuri inoiz entzun dotzut publikoak ninoen hartan ezin dela jaso, imaginatzen dut horregatik dela, baina bai badau beste gauza bat igual jaso behar dana, eta da eurek erregistroan sartu niko kopia bat ekarri edien, eta bat altzatu eta idazkariz edin monetzon, para que conste, ikusteko egize dela erregistrotik pasata dauela. Orduan, igual hori bai, hartu beharko litzateke hartan, edo ez dakit nolabait isladatu hori. Eta, bueno, nik harta dela eta badaukat hausnarketa bat dekogu egiteko eta galdera batzuk eta erreguren bat bai, eta imaginatzen dut hori gero erregu eta galderetara itzalon beharko dugula horixe egiteko. Bueno, ni pitzen dut, ez tepa, lan bada hor da bidea eskarzi, aktan dana agertzen dela. Gauze bada, herritar batzu badatoz, jartzen dire, eta batzuk, esatzen dube, tratu txarra dela, berbaitzen existi, eta algo eusek. Baina uste dute jonek, bialdutzo zela legiek zerdinon, ez da jon? Eta niko argi dauela. Da esan jaken, ganera gauze kuriosoa zan, seguk etxen dugu osoko bilkurak eguztenetan, akabuko eguztenetan. Dor, zan, kasualidadez, egun beto eta labordu atzerapen aukingoan, borre Bilbon, Saskibaloi partidu horretan, sari banaketa bat egon zalako. Eta eguen erabazizan, eta eurek esangoen, da, holan izango da, eguen goixen sartu gela osoko bilkorarako. Gauze arraroa da, ez da. Baina, bueno, jonek petzaot erantzune entzola, legie zein dan, zeskatu entze, eta ni petzaot gauzek argi geratu ziela, da argi dauzela. Bai, legi ez dakiz zer eskatu daben eta zer bialdu daben zera jonek, baina nik esaten dudana da bakarrik ez dut esaten atan jasotzeko ezin bada jaso, bueno, pues legiak esaten badau ez dakit, guk hola bada ez dugun hartuko bati dana dela, baina bai, eurek erregistroko dokumentu ofizial bat altzatu eta utzi dutzien joneri mai ganien eskuetara emon, que conste, osea, nik uste dut hori behintzat horren islado horren erreflejoaktan jaso behar dela. Eta arraroa dela aurreko gunien partidu eta gero ez dakiz zer gure izan duzun San Jose Mari, baina herritarrak entera eta goten die dinonik. Voy a repetir. Sí hubo un señor del público que vino y le dejó encima de la mesa al secretario a última hora una cosa que no se trató en este pleno. Hubo gente que vino que dijo, mira, los últimos miércoles de mes, esta vez hemos adelantado, normalmente ese es el día oficial para hacer el pleno ordinario. Y esa vez, por un partido de fútbol de Saskibaloi en Bilbao y una entrega de premios, pues dijimos, vamos a retrasar 24 horas si es factible, y así se hizo. Y no había, en el orden del día, no se trataba nada de un Bidegorri, absolutamente nada en el orden del día. En ruegos y preguntas surgió.
Y esa gente vino a hablar del tema del Bidegorri. Y yo les dije, ellos dijeron, esta mañana, o sea, curiosamente no fue miércoles, el último miércoles, o antes del último miércoles, sino después del último miércoles, alguien les avisaría, ¿no? Digo yo, que parece que todo estaba como intencionado, parece. Pero bueno, se les dijo el próximo pleno venir y si queréis exponéis. Pero mientras tanto, pues al secretario se le han dirigido para pedirle qué artículos, cómo se rige el asunto ese. Yo tuve que oír aquí una serie de cosas no bonitas y agradables por parte de este banco de derecho. Pero voy a leer lo que dice ese artículo. Y es el artículo 288 del ROF. Dice, cuando alguna de las asociaciones o entidades desee efectuar una exposición ante el Pleno en relación con algún punto del orden del día, que no era ningún punto del orden del día, en cuya previa tramitación administrativa hubiese intervenido como interesado, deberá solicitarlo al alcalde antes de comenzar la sesión. Bueno, no se cumplía esto, pero a pesar de ello yo dije, tenéis el próximo pleno y si tenéis tiempo y tenéis interés, venís y exponéis y se os dará, a pesar de eso, para que quede claro. Aldo erantzun edo, bai? Bale, eskerrik asko, arratsaldeon. Nik atara naben Bidekorriko gaie osoko bilkura horretan ikusi nabezelako. Cuando les vi, que estaban sentados ahí, pues dije, estos vienen a hablar del Bidegorri y como siempre tengo algo que decir sobre el Bidegorri, pues dije, bueno, pues se lo voy a decir. Galdera bat egin gure dutzut honen arire. Esan duzu, egun arraro batera pasa gendule osoko bilkura, egun bat aurreratu, nik ez da gizeran enterako, ziren enterako. Bueno, bai, eguenera pasatu, bai. Eta zuk esan zendun pasadan osoko bilkuran, urrengo osoko bilkuran eukiko biela aukera berbaiteko. Quiero recordar que les ofreciste la posibilidad de venir a este pleno para hablar. Entiendo que les habrás invitado o les habrás dicho que el pleno es hoy o tienen que mirar una carta astral para saber cuándo es el pleno. Bueno, Begoña ha dicho que en este pueblo la gente se entera, pero visto la vez anterior se enteraron que retrasábamos 24 horas, ¿no? Uli, te voy a responder una cosa solamente. Hace unos 40 años, o no sé si son 42 o 38, pues me contaron que aquí en el Arrien, en el restaurante Arrien, al lado había un sitio donde la gente jugaba a cartas. Jugaban al mus, al tute. Entonces vino un señor de fuera a vivir a Guernica, universitario, que podía, bueno, digo, pues, bueno. Y había otro, estaban echando la partida de cartas, y a este estaba viendo y le gustaba jugar, también a él. Hicieron la jugada y se metió, y dijo, tenías que haber hecho esto. Y el señor que estaba sentado le dijo, tú eres nuevo aquí, ¿no? Pues solo te recuerdo que en este pueblo, le dijo, el más tonto sabe hacer relojes. Y tú sabes que eso es verdad. Para decir que tú, como les viste, sacaste el tema. En este pueblo, el más tonto sabe hacer relojes, como aquel le dijo a ese señor. Y tú sabes bien. Y todos los que nos sentamos aquí, también. Bueno, pues voy a volver a sacar el tema luego, ¿eh? Gertatzen dana da, akta irakurrita, aktan ez da ondo azaltzen guze gaitik altzetan garen espada agertzen agiriaren presentazio hori.
zegu horregaitik altzatzen gara. Eta ez gagoz komentatzen hitz batzuk edo sartu behar direnek, baizik eta fizikoki agiri ofizial bat, legezko agiri bat, idazkarien mai gainean agertzen dela. Hori baino ez dugu aipatzen, nik uste dut begok esan dagoena hori dela. Ez dugu zer ikusi, ez dugu gainera esan deu, eurek esan dako berbekin eta horrelakekin ez gara sartzen oraingoan. Baizik eta narrazio honetan, gure jarreraren esanahia ondo ulertzeko kontutan eduki behar dela agiri horren presentazioa. Eta agiri hori arauzko agiri bata. Eta idazkarien mai gainean jartzen da. Hori baino ez dugu eskatzen aipatzerik, Karo, akta dokumento juridiko bata. Eta orduen informazio osoa azaldu behar dau. Eskaria hortik doa. Nik ez dut geusekin niko argitxu duzela, ezta? Da, bueno, da bosera mailen batzarra gonda, eta esan bizen duen itxienez. Han egoten gara, zuzentzeko geusek, ni geuse batzu zuzentzeko esan dotaz, da idazkarri badaki, da berak esan duan, zela nik ez da itxo, 29. horrizien, edo 30. Zeuzer zuzenduen bidala. Guk esan dugu. Da zuek ez duzue ezer. Oinamen bai, bosera mailen batzarrien ezer ez. Eta galero, hemen dana errespetibida, argi dau, baina ni hemen dipazetan hau, bebai dagu, nire batzuk, zelan osoko bilkura hasi aurretik, hemen, gazte batzuk jarritxe egon ziren, horrek esan zendu esenak, edo bat ematek esango gana, dana dila Gernikoak eta zenien izen. Eta geroan atzi, bai, todos los que están ahí son de Gernika, no eran. Y se sentaron aquí, y se pusieron allí atrás, anatzien, da berbetan hasi ziren da, nek sanotzen ez da berba etxen. Ze gaitxik, hemen, geusek zuzenen bidelako edo patxadazen bidelako. Da lehengokoa izen zan bardin. Eta esan du moduen aukera emon jaken. Nos, etorteko gaur. Eta bueno, jarraitzu dugu. Bigarren puntua, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta bilgailu guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko zerbitzu publikoaren kudeak eta zerbitzua adjudikatzeko proposamena. Proposamenak dio Bidezain enpresari adjudikatzea Gernika Lumoko zerbitzu hori, lehen aitatu dudana, urteko 415.011 eurotan. Baldintza berezien klausulen pleguaren eta bere karatula eta baldintza teknikoen arabera. Hornidura, makineria eta bitartekoen gehienezko gastua urteko 115.000 euro izango da, eta baldintza teknikoen pleguaren lehenengo erazkinaren araberekoak izango dira. Kontratua, 4 urteko iraupena izango du, kontratuak, eta kontratua bera gauzatzen den egunetik aurrera, eta pleguak jasotako luzapen posibleak kaltetuarik. Udalbatzak onartutako betebehar ekonomikoak betetzeko, behar besteko kreditua reserva izatea, dagokien urteetako udal aurrekontua. Kontratuaren xede den jarduera gauzatzeko duten langileek izango duten hitzarmen kolektiboa ondorengoa izango dela adierazi behar da. Bizkaiko eraikuntza hitzarmena. 5. Ebazpen hau argitaratzea udaleko kontratatzailearen profilean legeak zehatutakoaren arabera. Lizitatzaileei ohartaraztea erabaki honen aurka kontratazio alorreko errekurtso berezia jar dezaketela nahi izan ez gero, administrazioarekiko auzi errekurtsoa jarri aurretik. Eta berraztertzeko errekurtso arrunta jarri barik. Zazpigarrena, adjudikazio dunari adieraztea, 15 lan eguneko epea igarota, adjudikazioaren jakinarazpena egiten denetik eta errekurtso berezirik egin ezean, kontratua formalizatuko da 5 eguneko epe barruan. Kontratua formalizatzeko eskabidea jaso
eta biharamunetik zenbatzen hasita. Horretarako gainera, honako dokumentazioa aurkeztu beharko dute aldez aurretik. Aseguru etxearen egiaztagiria aurkeztea. Eta lizitazioa Estaduko aldizkari ofizialen argitaratzeagatik sortutako gastuak ordainduta daudela egiaztatu. Guztira 827,78 euro. Ohartarazi behar zaie enpresa lizitatzaileei errekurtsak jartzeko epeak bukatu ondoren, ez bada errekurtsorik jarri, euren eskura geratuko dela proposamenekin batera datorren dokumentazioa. Hala ere, adjudikazioa firmea denetik, 3 hilabete igaro ostean udalak jaso ez duten dokumentazioa deusestatu egin dezake horrela erabaki ezkero. 9. Erabaki honen berri emango zaie Belako Lanak S.L. eta Vida de Sainz Uteri, Enviser Servicios de Medio Ambiente y Campezo Obras y Servicios Uteri, Bidesain S.L.ri eta Construcciones Legasco S.L.ri eta adjudikazioaren arrazoien gaineko txostenak kontratazio mailak bere egin dituenak ere bidaliko zaizki. Horrez gain, udal kontu hartzailetzari ere jakinaraziko zaio. Hori da proposamena. Barkatu. Eurreko puntu, ez du boskatu. Da eskoaz, maigaren itxiko dugu, zuzendu behar bada zeuzer, geuzek ondo egoteko. Ez da horretako arazorik. Osea, eske aktarena bosketa ez du egin. Argitxuko degunen batean. Aktaren bosketa ez da egin behar. Ez da uzetan egin. Ez da egin behar. Adostasune badau. Da, adostasunez badau, boskatu iten dira. Baina, a ber, Jon, eske, bosera mailen batzarren ez talez esan ezer, boin esan deue, hor zeuzer eurek altzezi helamendik bidegorrikoari berbetan existiarren, momentu horretan, horrega txipta duzala, horrek agertu bideo laktan, agertu dizela. Bueno. Bale, hori zuzenketain, bale? Holan da? Bale. Ez, hori hartzen badeu, ja zuzen dute dago. Hori bai, Josemari, baina nik eskatu dudana da agiri hori, maiganin itzizan agiri hori, ofiziala zan, eta eurek hori agertzea zan itxie bien agirize. Betxu, gezetxu bet. Hor etorlei persona bat untxe, eta hor joneri, maiganin itxiz sakubete patata. Itxiri joz. Izen zan, enoa ezer esaten. Pues ez da normala, publiko etorritxe idezkaz edizio zer organin emintxe. Hori ez da normala. Da hori, ez deu aktan agertu birrek izan. Nipitzan dut ezetz. A ver, aklaro nahiten. Erreflejoa ez dauka aktan zuek esan dakoa. Da zuek guruzue aktan erreflejoa hori auki. Etorri zala ona, da niri txiostala sarrera erregistroko papel bat. Eskabide bategaz. Bale. Zuek ezetz. Horrek agertuen bideu? Bai, Osea, edonor datorror publikora, edonor. Hemen errezen danok ez gara, da izenak eta abixena dekuz. Ba, edon etorri horra publikora, eta etorritxe papel bat edo hogei, iminitxe horrek agertuen bideu? Ez dut ulertzen. Ba, nik ez dut diskutiduko hori. Gehizena gure badebe, eske, ez palante, no pasa nada. Baina, bueno, nik dut ez dara normala, persona publikotik etorri, osoko bilkura da organorik importantina herrikoa, osoko bilkura hau, bakotxa, eta persona eta etorri hortik eta maiganien idazkaz jari itxi horri bet, nik dut hori dela, bueno, ez da itxi, enoa ezer esaten. Da honek gudebe hori agertzi. Honek izena deko,
Honek, Honek, alde honek ez bai, duzela honek, esan deretzak, duenak, izena deko honek gure dabe, mesedez. Enoa zer esaten tratu txarra egotela eta eusek esaten. Enoa zer esaten. Bai, esan gure dodana dago zemari publikotik edo nor altzatu eta edozein dokumento itzin ni bezebogaz nao, hori ezin da onartu. Eta zera dala gorengoko, plenoa dala gorengoko estamentua udaletxe honetan eta non onartzen diren, bai hori ze. Baina honetan, eta horre eskada ados egongo, herritarrape hitza auki behar dabela uste dugu. Eta hitza errespetuz eskatzen danean, eta gainera, zeuk jarritako araudi baten arabera, behien erregistroan zeioa eta, bueno, behar, komentako dugu hori begure gozu. Horrela, ondo egin direnan, eta jentea hemen ez da, ez alborotoripe zebehien zarataripe apenas egin, bakarrik eskatu ebien errespetu guztiz eskualtza eta hitza, eta jakien emon, nik uste dut hori iztela, edo nor herritar edo zer ekarri eta maiganean nipini. Uste dut, herritarrak hemen, hitza auki behar dabiela, araudiak horretira, zeilo eman beharriako, baina horrela etorri ziren, lege guztiaren barruen. Bueno, bai segoten atzera irakurriko eta akabuko bider, legiek zer dinon. Ze lege guztiegaz bat etorzela, ez topetan legiegaz etorzena. Danik minutela norma hori. Norma horre ni ona duletzera asko, alego baino asko harin jauti dauz, betirik dauz. Ez hemen bakarrik beste leku ez duten be bai. Gero bat zirku gura du zirku engo de, baina ni nauen artean hemen zirkurik ez da gongo. Geuz egengo dire, patxadas. Esandolen, el artículo 228 da hor dau idazkari esateko zeberak emondoz niri hau, eta bera bialdutzo horregon zan personari, eskatu entzolako, dino, cuando alguna de las asociaciones o entidades desee efectuar una exposición ante el Pleno en relación con algún punto del orden del día, no había nada de eso nada de eso en el orden del día, nada, absolutamente nada, y querían hablar, porque el jueves a la mañana habían pedido hablar, pero hablar de eso, nada del orden del día. Y además dice que en ese asunto del orden del día, en esa tramitación, previa tramitación administrativa, hubiese intervenido como interesado. No, eso no se cumple ni la primera, ni la segunda, ni la tercera, ni la octava, ninguna. Y resulta que a mí se me acusa que yo he puesto una araudia ahí abajo. A ver si he hecho yo esto. La legislación harán otras personas, los entendidos, y se aprobará donde se apruebe. Bueno, yo creo que ya hemos hablado bastante. Arblejatzearen aldekoak. Bigarren puntue irakurri dute proposamena, ez da? Bai, aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Azaltzearen apuratazten zinona, eske despiste binaz boskatu horretik. Bueno, prozesu bate aurrera eroan da, eta enpresa bate kontratetako prozesu horretan erabaki hori da ekarten gauzena, orduen ikusten dugu kontra
ez dugula boskatuko, ez dugula kontraboskatzeko arrazoirik ikusten horretan, egin da prozesue enpresa batek irabazi eta kontratetan da, baina bai eskorik uste dugu ezin dugula boskatu, behin baino goizautan aipatu dugu pleno honetan, eredu horren alde ez gauzela, eta labur-laburre azaltzearen zagaitzik ez gauzen eredu horren alde, da alde batetik obra txiki eta hartaina ikuste dugulako plangintza bat bihar da bela, eta behin plangintza bat eukine ikusiko balitz bihar dela enpresa bat laburterako kontratetie, igual ondo ikusi halko gendun, plangintzan benetan ikusten bada diru hori obratan inbertituti ezinbestekoa edo lehentasunezkoa izango dela urrengo 4 urtietan, baina iruditzeaku eredu honegaz improvisazio puntu bat badauela, eta da, ordain dute da, orduen guazen obrak eitzen, suposatzea urte honetan bihar bada kopuru hori betetako beste eitzen die, eta gitxau bihar badie, bastakit bebaiengo die, edo diru galduko da, edo dana delakoa. Eta gero beste obra mota batzuk dauz, edo beste lan mota batzuk egiturazkoak direnak edo betikotasun edekienak, eta horrek uste dugu, badeko guzela baliabideek udal honetan, eta baliabide horrekaz, hau da dauen personalagazen nahiko espada, uste dugu, lantaldien beste pertsona bat kontrate biherko zala, benetan biherrezkoak dien obra horrek enbiherrezeteko. Bueno, amendanetari kontzunbida, plangintzarik ez da bela, badau. Improvisazioa dela, ez da. Guk nahi dugune da errezi ondo zaindu. Eta oinarte biher onain deue, eta eurrerantzien beguru dugu, hola nukin, guru dugu erze garbi eta ondo zaindute. Eta horregaitzik atara da konkursora. Zuek beste gezu bat ikusten duzuela, beste gezu bat ikusko duzue. Baina improvisaziorik bat bera bez. Eta planifikazio falta bez. Beste barik. Jakitzeko dinot, badau plangintza bat 4 urte horretakoa guzteko jakun ikusti edo, konpartiduti edo, nik esate dut hori, eta igual atzera bota biernaz, igual benetan 4 urteko plangintza bateko zue, eta guk hori ikusi halko bagendu, ondo eta ikusten dugunien, ez teko arazorik rektifiketako, ez teko zuela plangintza faltarik edo improvisaziorik. Bueno, aquí yo lo creo, como has dicho, vosotros no estáis de acuerdo con este modelo. Aquí este servicio de mantenimiento y reparación de aceras y otros elementos de la vía pública lleva funcionando desde hace muchos años. Vosotros, como has dicho, no estáis de acuerdo con que haya una empresa dedicada a eso. Nosotros sí, nos parece que funciona excelentemente. Y bueno, y lo que habéis hecho desde que empezó este proceso, porque la empresa adjudicataria de este servicio hasta ahora, pues ya finalizaba el contrato que tenía con el ayuntamiento. Y entonces se volvió a convocar un nuevo concurso. Y desde ese momento, es como yo lo veo, habéis estado poniendo trabas, intentando retrasar y obstaculizar todo este proceso. Y todavía recuerdo cuando los técnicos que valoraron las propuestas de las distintas empresas que se presentaron a este concurso, y en esa valoración vieron que 2 empresas debían ser excluidas porque no cumplían con lo que se exigía en los pliegos, y en la siguiente mesa de contratación se invitó, como siempre, es una mesa pública donde se presentan todas las empresas que están tomando parte en el concurso, se les invitó y se presentaron. Ahí vosotros dijisteis que queríais que supieran que vosotros veis algo raro y sospechoso, algo raro y sospechoso en ese proceso, y queríais que las empresas excluidas supieran que había algo raro y sospechoso. Y con respecto a esto último, quiero decir que ahí yo creo que habéis ido más allá. Hasta ahora os metíais con nosotros, estábamos acostumbrados, bajo cualquier pretexto, a que os metíais con nosotros, pero es que esta vez os habéis metido con los técnicos que han elaborado ese informe, con los motivos que justificaban
o explicaban esas exclusiones. Y claro, esto tiene además otras consecuencias. Aparte de que se retrase el mantenimiento de las calles, pues el poner estas trabas y tratar de que la cosa se dilate lo más posible, y a ser posible que no se haga, pues en este caso ha tenido también una consecuencia, que es que 6 personas están en el paro hasta que acabe este proceso. También eso. Bueno, olvidaba decir que ese día que vosotros dijisteis eso, lo que estabais haciendo claramente, a mi modo de ver, era incitar a las 2 empresas excluidas a que presentaran una reclamación. Una de las 2 presentó el recurso, la otra tenía claro que el ayuntamiento tenía razón desde el principio. Pero una sí presentó el recurso ante el órgano administrativo correspondiente y ese órgano, el OARC, ya ha dictaminado. Sí, y ha dicho que el ayuntamiento y sus técnicos han actuado correctamente al 100%. Sí. Bueno, pues eso, que yo lo veo así. Bueno, bota zuzen gauzatatik. Azteko guk hemen egize da enpresan aurrien argitzi gendula zozer zalantzazkoa ikusten genduna, baina batzordien, kontratazio batzordien ez ginen izen gu bakarrak zalantza hori mahai gainen jarri gendun. Zuetako batzuk behintzet bebai ikusten zenduen, zozer arraroa zala eta zozer atentzioa deitzu albana. Eta gogoratzen dut, hemen esan nabela, honek arrizan diktamenak esaten balako aho batez onartzen zala, edo aho batez edo gure hitzen gendula kontratazio maizek txosten hori. Eta guk, eta txartu lertu bat izen zen, hori argitu gendun, akta jaso ban edo diktamena idatzi ban langilegaz, baina guk hasikera batetik esan gendun gu txosten horregaz ez gatozela bat. Eta hori esan jaso akta horretan orduen. Akta baten, ez da nien jasoten benetan guk uste duguna, esatie besterik esteko gu. Eta enpresak jartzen dabe zen errekursoak euren arduriedi, eurek erabakitzen dabe rekurso bat jarri baldin eta ikusten badabe horretarako arrazoi dauzela edo oso zer ez dela bidezko izan, eta egize da errekurso horren erresoluzioa txosten horren aldeto zela, perfecto, ez da arrazorik, aurrera jarritzen da, baina gogoratu behar dut guk hemen hasikerako plegu horreri jarritzagoen errekursoa eta zuek irakurten dozuela edo ulertzen dozuela trabatzeko tresna moduen horretan guri arrazoie emon jakula. Eta zueri guzteu zeinez guk deko guzen baliabidek erabiliko duguz gauzak alik eta onduen eitzeko. Eta gure baliabide horretatik errekursoa azkenengoa da beti. Eta lehenengo saiatzen gara zuekaz berbaitzen, lehenengo saiatzen gara zuekaz bilerak deitzen, lehenengo saiatzen gara zuekaz zozetara iegetan, eta guk hasikera batetik jarri gendun, plegu horretan ikusten genduzela gauza batzuk, ez ziela legezkoak, eta errekursoan erresoluzioak arrazoia emondozku. Eta gu pozik gauz kontratazio hau behintzet uste dugulako ondoin dala. Eta ondoin dala, hasikeratik ikusten genduzen arazo batzuk, eta arazo horretariko nagozi zena zan, enpresan eskaintza ekonomikoa zelan baloretan zan, gure errekursoari esker ondoin dalako, eta espero dut ametik aurrera hori apliketie beste kontratu danatan. Harinautik, beste jarrera bat egon balitz, eta harinautik saiatuko baginen berbaitzen, ez gendu jarriko inungo errekurso hori, baina eske gogoratzen dut barriro, errekurso horrek guri arrazoien mondozku, eta gure intentzioa ez da ezer oztopatzi, ezer oztopatze horrek oztopatzekotan dan hori eitzen dozku kalte. Gure duguna da gauzak ondo eitzi, eta gauzak ondo espadi eitzen sentitzen dut, baina ez da gure ardurie. Zamen kontratazioan behin da barriro ikusten dugu lizitazioak berandu etorten diela, zerbitzuek emon barik eratzen diela, kontratu batzuk legez kanpo eitzen diela, beste batzuk kontratu barik emoten diela, eta hori ez da gure erantzungizune. Ez da gure erantzungizune. Bakarrik esango duzu bat. Oin esan zuentzako hori zala zalantzazkoa, baina ako egunien esan zendun susmagarria. Mesedes, por alusiones. En aquella mesa de contratación, en la que tú no estabas, sino que estaba Arlet, y cuando se dijo que había 2 empresas excluidas, tanto Arlet como yo manifestamos la extrañeza. Pero te diré que después de las explicaciones y de ver el informe del técnico, a mí me bastó, por lo menos, y en ese sentido
votamos o no votamos, porque en realidad habrá que hacer en esas comisiones también votaciones oficiales de levantar la mano. Entiendo que, doy por supuesto que se van a hacer así de ahora en adelante, pero desde luego a mí me quedó clarísimo, después de oír las explicaciones técnicas, que no había nada ni sospechoso ni extraño. Y desde luego, por respeto a los trabajadores de este ayuntamiento, yo rogaría que esos comentarios no se hagan en público. Que no se hagan en público, porque si alguien oye comentarios como que 2 de las 4 empresas que se han presentado a esta licitación han quedado excluidas, es algo raro y sospechoso, y asimismo resalta que la empresa que actualmente presta el servicio es la que ha alcanzado la mayor puntuación y la otra, la que continúa en el proceso, ha obtenido 0 puntos en este apartado, decir eso en público de un trabajo de los técnicos del ayuntamiento, cuando encima, posteriormente, el OARC da la razón a ese informe técnico, en mi opinión, es una falta de respeto a los trabajadores, y hacerlo públicamente delante de las empresas me parece que, como ha comentado Iñaki, es, cuando menos, en mi opinión, poco responsable. Vale, izen alda, berba hori, txarto erabilitze gotie, eta parkamen askatzen dut, parkamen askatzatie teknikoari uste badabe, gure susmoak teknikoan lanekiko da zela, gure susmoak ez toaz teknikoan lanekiko hori badinotzut, euneko unien, gure susmoak teknikoakiko ez die, baina zuek gugazteko zuen jarrerie, gugazteko zuen informazioa emoteko falti, gugazteko zuen ezer tratetako jarreriek sentitzen dut guri, ziurtasune ez tozko emoten eta konfidantzarik bez, eta susmatzeko arrazoiek bai. Eta errepikatzen dut, guk teknikoan lanagaz, eta holan ulertzen bada, eta holan adirazi benean, eta horregaz hori ulertu bazan, sentitzen dut, guk teknikoan lana zentzu horretan ez dugu zalantzan jartzen, baina, bueno, izen aldabe bai, danok erratzen gara, tekniko bat bai, erratu alda. Benetan, Irati, benetan niri esaten doztazu hori, garbiketaren plegua zuekaz landu, teknikoakaz batzartu, teknikoaren arrazoia gaitxik jarri holan gauzak pleguan eta gero errekurtsoa aurkeztu? Niri esaten doztazu ez dauela komunikaziorik lanik esezebez eta hori badan ez duzula, orain dela 5 minutu esan duzu, ez duzula aurkeztuko errekurtsorik? Zuri esaten dut, zugaz, eukidugu zozer lantzeko aukeria, baina adostasun batera bez, heltzeko aukerarik. Eta bai, zuri esaten dut, danon ikusten dugu jarrera orokortu bat dela, eta zuri eskerrak emon jatzuz, esan gendun, eskertzen dugula zure prestutasune zozer lantzeko, baina lanketa horrek, Maria, ez ban emon fruitu, bakar bat bez guk, bi gauza eskatzen gendu zen, beste hainbeste, beste 10 alde batera itzitze, eta bi gauzatako horretako bat bez esan onartu orduen, guk gure bide jarraitzen dugu gauzak ondo itzeko. Sentitzen da, baske guk gure bide jarraitzen dugu, eta uste dugu hori dala enbiar duguna. Bueno, pues niko berbaen du, nik uste txikitxue bakarrik esan, Bueno, ya tenía conocimiento de esto, de las mesas de contratación. Me parece grave, como se ha dicho aquí por parte de Iñaki y por parte de María, que delante de las empresas que se habían presentado la última mesa de contratación se ponga de esa manera a los técnicos de esta casa y diciendo que hay cosas raras y sospechosas. Y después el OAR ha dicho que el ayuntamiento, por tanto los técnicos, que han hecho bien las cosas. Pero no olvidemos otra cosa, es que esa empresa, donde sus trabajadores, si no ganaba esa empresa, ganaba otra, estaban subrogados, van a comer el turrón en el paro, en un ERE. Y ellos tenían, como son de la construcción, el contrato o el convenio de la construcción. Estarán ganando, pues no sé, depende de la cualificación, 1.400 euros, 1.500, 1.300. Y que tienen familias y que ahora están ganando la mitad en ese ERE y que tienen créditos que pagar. Que por este tipo de actuaciones se les ha hecho daño, se ha intentado dar mala imagen del ayuntamiento o de los técnicos de este ayuntamiento para implicarnos a nosotros en el paquete, pero ha habido gente afectada y es una pena,
y es una pena. Y yo no quería haber hablado de esto, pero como después de haber votado, pues tú has dado tus razones diciendo que improvisazioa plangintza falta, da ganera gukolakoa barik, bierbada inor, enpresa barik langile berton sartu, publificar, o, ¿cómo se dice eso? Privatizar o ¿no? Publificar. Eso es, publificar, pues nosotros planteamos de otra manera y creemos, como se ha dicho antes, que hacen un buen trabajo y que para mantener el pueblo limpio en buenas condiciones es necesario, pero que ha habido gente afectada y que todavía están afectados y van a estar así hasta el 15 de enero. Pero bueno, beste gai zengo du. Ez dut itziko bukatzen, 6 pertsona paroan egotie gure erantzukizun nedala esaten, Bueno. Osa, ez dakit konturatzen zaren hori akusazio dan. Ez dauz, hori jentie... Ez pareu nerviosa, ze holan dire duzen. Bueno, Ez pareu nerviosa, holan dire duzen. Bite urduri jartzen mana, sentitzen dut, baina 6 pertsona paroan egotie, ez da inundik inora gure erantzunkizune. Kontratazioak hasteko nahiko berandu hasten dozu ez beti. Eta euren tramitik behar da bez. Guk errekurso bakarra jarri dugu eta errekurso horretan arrazoia emon jaku. Eta guk errekurso bat jartzen dugunean ez dugu jartzen bataia bat itzeko. Hitzen dugu pleguek alik eta gokizunak izateko errepikatzen dut. Eta hor danien luzetu bada ez da gure erantzunkizune da, zuen erantzunkizune. Eta kontratazioak garaiz ezaztie da zuen erantzunkizune. Orduen, guk ez dugu 6 pertsona para negoteko. Nik uste da berbaniko endure danok, eta, bueno, beste punture joango gara. Boskatute dau, ez da? Bueno, eurrera. Bizitokirako lur ere muiritarraren 0,84 burutzapen unitatearen xehetasun azterlana behin betiko onartzea. Proposamena da, behin betiko onartzea Gernika Lumoko hiri antolamenduaren plan orokorreko 0,84 etxebizitetako burutzapen unitatearen xehetasunen azterlana, Asier Alberdi Kortagitarte jaunak sustatua, Gernika Lumoko 0,84 Pedro Lejalde Amaseiko jabeen erkidegoaren izenean eta ordezkaritzen. Erabaki hori Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea eta zuzenean eragiten dien jabei eta gainerako interesatuei bidezkoak gertatzen diren errekursak adierazirik. Jakinarazpena egitea zuzenean. Hirigintza zerbitzua eman izanaren ziozko likidazio egitea dagokion udal ordenantzak zehaztuta duenaren arabera. Bueno, beste barik, jonek soltu duzun rollo guztiz da bakarrik zetasun detaile bat o iker... Bueno, a ver, entzuten da oin. Bai. Bueno, honek diez, pasadan hastien pasaden duen batzorde informatibotik Txorraburuko ikerketa bat da, portal bitan igogailu bi jartzeko, besterik esteko. Bueno, proposamen honen aldekoak orduen hau batez onartzen da. Horrengo puntua da, udaleko eta honen erakunde autonomoetako 2017ko lanpostuen zerrendaren onespena bidezko bada. Proposamena da, 2017 ekitaldigiari dagokion espedientean batzen den udaleko eta bere erakunde autonomoetako lanpostu zerrenda onartzea. Erabakia Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udaleko iragarki taulan publikatzea. Erabaki honen aurka interesdunek aukerazko berraztertze errekurtsoa jarri diezaiokete udalbatzari, erabakia argitaratu eta biharamunetik hilabetean. Halaber, hautebidez, administrazioarekiko errekurtso jarra diezaiokete Bilboko administrazioarekiko auzien epaitegiari 2 hilabetean. Hori da proposamena. Bueno, arratsalde on dan hori. Lehenengo eta behin,
Eskerrak emon gure dautxotez, bai udaletzien ordezkaritza dauken sindikatu bizei, elari eta laferi eta bai oposizioakari azkenien danan arteko lan bat egin dugu eta azkenien lanpostu zerrenda hau ondorizo bat da edo izteko era bat da egin dugun lan guztize kontutan hartun den. Azkenian, gai hau aurrera erateko eta helburua lortzeko hainbat batzar egin duguz. 4 urtetan, 2014an hasi zen gai honi buruz, eta 17 apurbet itxiera mondautxoko, ezta? Esan 40 batzar egin dugu zela, 24 balorazio maizekoak eta 8 negoziazio maizekoak gai honeri buruz berba egiteko. Balorazioan egindako lana, nik uste dut, eta esan geinke izde lanpostu guztizetan ez dait adostasun bet, gitzitzan euki dugu sindikatu eta oposizioan arteko hori ez da baidak edo, gehien bat esan geinke nahiko adostasun egazata dugu zela puntuazioak edo agertzen dan azkenien lanpostuen zerrendan. Bebai esan, lanpostuen zerrenda hau ez dela amaiera esango dugu. Geratu gara sindikatuekin eta oposiziokoekin balorazio maizen ondorizoa edo itzitzeko erabat dela. Eta konpromiso bat hartu dugu bai 2018ko lanpostuen zerrenda berri bat egiteko. Ze, hemen agertzen dien gauza batzuk apurbet, ez dakit, gelditzen dira kolokan, orduen, hitza ez da garbitzasun, ez da, buelta bat guretzagoen lanpostuen zerrendari eta 18 zen barriz edo aztertzeko eta baloratzeko lanpostuen zerrenda barri bat, horren konpromisoa bai hartu dugu, badinotxuet, sindikatuekin eta oposiziokoekin. Argi gure dutena esan da, guk lehenengo momentutik hartu gendun beste konpromiso bat, eta nik usten dut oso garrantzizkoa dela langileekin izan zela lanpostuen zerrenda barri hau egiterakoan gaur egun dauzen, udaletzen dauzen langileko batabez ez da bela soldatatan bajatuko, mantendu egingo dela edo gonantza joango dela. Eta hori azken momentura arte hori bai konpromiso hori bete egin dugu. Orduen, berriro esan, eskerrak emondan hori, parte ordu dugu guztiz hori, ze pilo bat bartzar izan diaz, pilo bat urtetan, egiz esan da harinako legealdi zen hasi zen gauza bat dela, intensidade askotako lan bat izan dela danon arte egin dugune, eta bai anime egingo gara edo animetan dautziet sindikatuei eta oposiziokoari 18ko lanpostuen zerrendan lan bardin egiten badugu eta zer lortzen dugu danen arteko adostasuna behintzat lortzeko, ezin eskoa izango dela, behintzat adostasunan izena lortzeko. Gupe balorazio prozesuen apurtxu bete irakurketa bat edo itxiarren, sentitze dut, baina guk ezin jogu zoriondu gobernuek eukideuen papela edo bete duen papela, ez? Eta segaitxik ikusten dugulako alde batetik gobernu honek balorazio prozesu honegaz eukideuen intentzinoa edo borondatie, datuetara ailegaren momentuen oso bukaeran izen dela dana, nahiko borondate falta ikusten da, ez? Zetan oinarritzen hau esateko, borondate falta hori oinarritzen dut, bai jartzeko prest egon zarien diruen, ze diruko puru egondan gobernu hau prest jartzeko 3 urte eta pikuen einiko balorazio baterako, eta bestalde batetik
asumiduteko prest dauen atzera eraginkortasune edo retroaktibidadie. Gaur dala egune, oino ez dakigule zein dan erabakizez, arainon galdetu gendunien, oino erabakirik hartu barik eguen. Jarri dan dirue, azkenengo kopuru izan da 164.000 euro. 164.000 euro, lan otzin ikusten bagu, ez dugu tontokeri bat emoten, dirue bada, baina apurtxu eta aztertzen badugu, seri erantzun bihotzan, 164.000 euro horrek, ikusten dugu, apurbet, bankamotz gelditzen garela, ez? Kontuten hartute, azkenengo lanpostuen balorazioa, 2002 edo 2004 urte ingeruen inzala, eta gauzela postu asko, inoiz baloraziorik eukin ez duenak, aurrikusgarriz esan, eta maizen bertan, lehenengo momentutik euen, postu batzuk ajustetako, bakarrik ja diru bat biko zala, eta diru hori nahiko montante potente bat izango zala, ez? Balorazioan hori zetan ikusi da, komplemento de destino nahiko txu, kanbizeu enbiarri zen die, ajuste eta purtsuet, gaur egun betetan deuen funtzio horretara. Orduan, ze argazkira hilegetan gara, 164.000 euro horretatik, 70.000 euro baino gehiago, ajuste horretara doaz. Orduan, ja, kontetan hasten gara, montante txikizeo bategaz, balorazio batek zetako balizo bideuen berbaitzen hasten bagaren. Kopuru epe ez dakigu oso ondo nundik ataraten dien, ze gutzut esan ez da hain balorazio bat, bidea 70.000, hausek urri duteko. Horrez gain, balorazio bat eitzen da, zelako galerak egon dira, zelako ajusteken bidien, eta hortik urtetan du kopuruek. Lehenengo 1.000 proposatu zian, gero 164.000 igoti ikusi izan, zemaizen bertan balore zana zan, diru urtera bat dau, baina balorazioak suposatuko deu, bestelako diru urtera batzuk, kentzie. Postu batzuk aldatu itxezielako, beste postu batzuk amortizeu indielako, eta bestelako aldaketa batzuk egon dielako. Orduen, guk ikusten gune da, diru horregaz, milagro gitxi egin aldala. Eta baldin notzut, ez dakitxela oso ondo nundik ataten dien kopuru horrek proposatzerako orduen, ez? Eta beste elementu lehen esan dute moduen da, atzera eraginkortasunena. Ni mai horretan jezarri nintzen nien, ja prozesua zitzeuen, esan dozu moduen aurreleko legintzalditzik datorren prozesua da, eta nire lehengo zera zan, hasierako idei ezala, prozesua hasi zan urteko, atzera eraginkortasun bat aplikeko etesan ez. Enau ezaten kompromisorik hartu zanik horretako, Sino mai horretan, nik entzuten oazan terminoak eta beti retroaktibidadi eta beti maiganien. Dorretaz inoiz izan itzen berba. Ez izango da, eta karo, prozesu luzetu ala, kezka nahiko sortzeman gai bat zen. Zemate eta berandu hau, akabetan dugun prozesue, zemate eta berandu hau hasiko diargineko bretan, ez badugu retroaktibidade hori hasieratik zehazten, ez? Orden, atzeratziek berak intentzio bat eukela, edo eukin albala ikusi gendun, ez? 3 urte eta piku honetan uste dugu gobernuen partetik, hori, borondate falti, nik uste datuetan ikusi aldogun moduen, horrez gain, jokatu dozuen papela nik uste ez dela gobernuek jokatu biban papela, ez? Proposamen oso gitxi erondozuez maire, datu oso gitxi erondozuez maire, ni bai usteot, imprescindible esala sindikatuen papela batez, ez oriontzie zeurek die, extelak gora, extelak bera, enpresiegaz aurrera eta atzera, nien hau momentu baten bezaten ez tozunik egin biherri, ni esaten hau, gobernu ez talagon, egon bizan papela betetan. Eta sindikatueken joela, atzeko lan hori neurri handi baten, gobernu edanien, datu ofiziala deko zena, eta datuek eskuragarri deko zena, ez? 3 urte eta piku luzetzi ebe, baten bateri igual normala iritsiko dako. 3 urte eta piku izen die, eta tartien, 1 urte bete egon gara geldi. Eta 1 urte bete egon gara geldi,
gobernuek ez balako proposamen bat maiganien iminitzen. Orduen, lehen komenteoten atxera eraginkortasunen kontu epe, karo, ez da bardine, amaitzen danien kobretan hastie urtebete harin hau akabetie edo urtebete berandu hau akabetiena. Eta hori usteot, zuen erantzunkizune izendala. Kudeaketa horretan be, maiatzien hasikerako gobernu batzorde baten, erabaki izan enpresien kontratu luzetzie beste 18.000 euro, pipibin papapan. Maiatzien bertan, gastu hori onartu danetik, esan daigun 4 bilera indienien enpresa horregaz, eta kainetik aurrera, enpresegaz ez dugunien beste zerik eukinez. Die kudeaketako elementu ezberdinek, nik uste dutena, gobernu bestalagon, niretzat, a la altura de las circunstancias esaten dana, ez? Eta kudeaketa horretan, bai ikusten dugu bai, izen dela prozesu bat luzie, izen da gogorra, gutzut esan, gauze delikauek ikutu die, baina batez be, niretzat gauzek modu txarrien eitxiek ekarri deuz, edo zabaldu deuz niretzat zauri asko. Usteot, langileekiko begirune falta edo nik usteot begirune gehiago euki bizala olako prozesu baten, ikusi gendun bai fitxa zelan banatu ziren, gero erreklamazio pila bat egon ziren, eta gero erreklamazioetan behar ikuste zen, ezala horren beste edukinetaz berbaitzen, sino seguramente beste tratu bat eta beste modu batera engoazan lan langile horrekaz, seguramente erreklamazio gitxo egongo ziren, eta langileek dekien pertsepzioa prozesu honekiko be, diferenti izango zen, ez? Eta honen beste adibide bat, edo zeren arabera, edo proposamen falta honena, izen da azkenengo erabakize, ez? Aporre komplemento espezifikoan inguruen hor proposamene ezberdinek iminizien maiganien, ezberdinek ezparkatu, 2 proposamen, bat LAB sindikatuek aurkeztu bana, eta besti ELA sindikatuek aurkeztu bana, eta gobernuen erabakize izen zen, ELAn proposamena onartzie gehiengo sindikala edo maioria sindikala eurek dekelako, ez? Berbaitzen abilenien proposamen eta argumentu faltaz honetaz berbaitzen, bai, ez toztelako balizo gehiengo sindikala izetie gaitxik bere proposamena onartu bidanik, ez da baidak eta edukinei dielako maiganien jarri beharrekoak, eta bai, ostera, azkenengo bileran, zalantzak sortu ziren proposamen horren legalidadien ingeruen, valor punto diferentiek plantietie eta bar, gupe konsulta hori egin dugu gure asesori juridikoan eta gure aholkularizepe dinozkue zalantzan jartzen deuela. Zide primeraz, begitxu beste buelta bat emon biko zela, ez? Orduen, valorazioan ingeruen, guk valorazio positiborik edo irakurketa positiborik ezin ginkezen. Gaurko bosketa honetan, errepetien onarpen honetara, adibidez, guk abstentzioa da kargu, segaitxik. Valorazioan inguruko valorazio negatibo bat eta kontrako jarrera bat eukinarren, anak esan duen moduen, gobernuek konpromiso bat hartu deu 2018ko errepetie patxadas eta lasaitasunez aztertzeko, valorazioan bertan desajuste ezberdinek urten dielako eta plazak amortize dien moduen beste plaza batzun sorreraz berbenbiko dalako seguramente, osagarzen inguruen berriro berbenbiko dalako, eta iruditzeiaku jarrera horregaz, ez genduen ikusten be kontra boskatzena, ez? Tramiterako bada, errepetea onartu bi bada langileeri geordanegia, valorazio hori apliketan azteko, abstenidu itzen garela, ez? Eta benetan eskertzen dugule, bai ikusten dugule, aurrera begire, beste errepetie, beste patxada, edo beste sakontasun batega zausnartzeko borondatie badagoela, ez? Dena putxuet hori. Ni gauzetxu bat argitzeko. Zuk esan dozu, prozesu honetan sartu zen lehela harinatik tozan prozesu bazala eta zubi hartu txula purbet gauzia zitzen. Ni baino goizagotan esan dut batzar horretan,
ni bez nintzen egon harinotan. Eta nik hartzen deban gauze, nire ganatzen deban gauze bat zala. Eta lehenengo batzarretan gainera sindikatuen eta, partez esaten zen, balorazio hau erabiltzen zala como un recurso para recuperar el valor adquisitivo perdido por los trabajadores. Gu beti esan dugu, hori inoiz ez dugule beteko. Ezinezkoa dela betetzea, zepilo bat diru ipin bidala, eta momentu honetan ekonomikoki dauen mudan udaletxea ezinezkoa dela diru hori ipintzie maiganean. Nik hori lehenengo momentutik esan eban, Arlet, orduen, ni sentitzen dut, nik zelan saldu jakien lehenengo momentuen, eta nik usten dut lehenengo batzarretik argize izen nitzela, hori ezinezkoa izango zala. Eta gerozoz berbetan retroaktibidadeari buruz bai, gaur egunen bebai, ondino azteko gu erantzunik emoteko. Begitzun bidoguz azindako eta zelan gelditzen da. Eta gaur egun behin zintzute esan, atzerantza botako dugunik ez geurtik aurrera izango dan, aplikatuko dan, edo hile bat atzera, edo bi, edo igual urterritik aurrera. Izin dut erantzunik eman. Gero dinozu, balorazio prozesua zelan egin dugu. Nik uste dugu, diru kopurue, udalitzek ipinda ben diru kopurue aparte, egin dugun lana, danon arteko lana izan dela. Bai puntuak emokeran, bai aztertzerakoan lanpostu bakotxa. Esango duzu, administrazioan aldetik apurret pasiboak edo aktiboak ez garela izen, edo lanik ez dugu lehen, sentitzen dut. Nik neure burua gaitzik esango dut, nik egunero gonaz begitzuten hor lanpostuek, eta orain arte ez dutena jakin ikusten da momentu honetan kontroletzen dutezela udaletxonetako lanpostu guztizek. Eta sartu nintzen nien, 15, ez neban, justo jakin neba, ezagutzen neba bazen batzuk. Eta funtzioak eta egitera ipintzerakoan ikusten dut, danan artien egin gendule, hombre, lanpostu batzuten ez gendun adostasune lortu. Eta batzuk esaten zenduen gauza bat, beste bat, eta bai ezin dauztazu zan, guk lanik ez dugu lehen. Eta gero, beste kontu beda diru kopure ipintzerakoan. Nizu ez nau, bai, balorazioa, balorazioak ez dugu, esango erantza joan bigarenik, balorazioa izan lehik, bai lanpostu batzu berantza joango dizela. Lehen nahiko edo larrei baloratute, egon dizela edo txarto baloratute. Eta horregaitzik esan dut, lehenengo momentutik eratu ginen konpromisu bategaz, inorrezala berantza joango, mantendu engo zala. Eta hori, uste dut bete egin dugule. Hemen balorazio hori berbaitzen dugunien dano, venga, gorantz, baloratie da, nik eitzen duen lan guztize, venga, gero eta gehiago, da lanpostu guztize gorantza, eta hori ez da suertatu gainera. Eta nik uste dut konpromiso hori betein dugule langileak gain. Oin, diru kopurue, bai, hasi ginen 1.000 eurotik, igon ginen 125.000. Dazkenin itzi duguz 164.000 euro. Gitzi da? Sentitzen dut, da udaletzi dekona momentu honetan ipintzeko. Eta dinozule guk proposamenik ez dugule eroan, bitxu, guk diru ipini dugu maiganien. Eta izan dugu, sindikatuek jake langileen ordezkariz diezen horrek proposamenak egin deizen, diru honen baraketa zelan egin. Eta gu proposamenik ez gendu nahi. Eta zu dinozu, elako proposamenaren aldein gendule, bai. Pentsetan gendulako zuzenena dela, eta gainera ordezkapen sindikal gehiengoa daukelako udaletxenetan. Eta nik ez du pentsetan, langilegoen ordezkapen nagusizena dekon sindikatuaren kontra joan geinkenik. Sentitzen dut. Eta gainera ikusten, apurret aztertzen proposamena, zuzenena ikusten gendun. Eta oin dinoztazu, zeuen aholkularikin egin dozuela berba, errekurritu. Ikusten badozu hau ez dela legala, errekurritu. Nik argitzearen, ez da errekurrido ez errekurrido. Azkenengo bileran zalantza hori urten ban, ni batez bezaten nau, zehon nino plantietan bagabizen,
arazo legalak egon aldiela eta plantetan bagaren datorren urteko abuztuen akabeko gule balorazioa retroaktibidade barik, bueno, pentsaldot, hasta batzuk posik egon aldiela historio negaz. Besteri bari konsulta horien gu eta zalantzak planti edozku ez. Ni plantietan dut, baina nau esaten maizen komentestan ezer. Maizen urten ban eta guk gure zerbitzueri galdetutzagu. Besterik ez. Eta jarraitzen dute esaten. Bileratan danokengu berba, nik horreri estotzat deitzen lan eitxie balorazioarako edo gobernuek postura bat eukideuenik. Eta nik usteot, ez deuela eukin, amoldatu da bestiek proposatu deuenera. Eta nik, edo guk, pentsetan dugu gobernu baten papela beste bat izenbiko litzekela holako prozesu importante baten. Orduan, inorrez dago esaten, ez bilerataren zareinik etorri, ez izilik egoten zareila bileratan, ez olako ezer. Baina ez gauz horretaz horrea hitzen. Gauz prozesuen non lidere bideuen. Eta zuek desde luego ez duzue lidere prozeso hau. Eta sindikatu maioritarioaren kontra, batzutan egon alizengo zara. Ez dut uste nik olako juramento, oza fidelidade juramenturik enbidegunik inungo sindikatu, gehiengoa izan edo gitxiengoa izan. Idinotena da, ezala kriteriziorik emon, segaitzi izan, elako proposamena hobia, sino esan zan, elako onartuko zala, ordezkaritzan dizaua eukelako. Eta nik onino ez dakit zeintzu dien kriterioak hori hobia izeteko, aurkeztu zan taula hori, beste tauli baino bie segaitzi dan. Beste riparik. Ez dut pentsetan hori momentu ez leku edanik tablak ikuste azteko begire bata bestigaz. Gure dauzu edo zen momentuta geratu genke eta nik azalduko txut, segaitik. Bosketara joan gorela. Ez. Bosketa. Bueno, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, presoen eskubideen aldeko eta dispertsioaren kontrako adierazpen instituzionala. Gernika-Lumoko udalak 2016ko uztailean onartutako mozioaren bidez nazio batuek onetzitako presoak tratatzeko oinarrizko Mandela arauakaz bat egin eban. Bertan, euskal presoei Mandela arauak aplikatzea eskatzen dugu. Besteak beste, gaixo dagozan presoek tratu duin bat jasotea. Isolamenduaren erabilera sistematikoa arbuiatzea eta familiagaz harremana mantentzeko eskubidearen aritik dispertsioa amaitzea. Era berean, igazko gabonetan euskal presoen eskubideen urraketa salatu genduan, baina egoerak bardin eta zenbait kasutan okerrago jarraitzen dauela eta Gernika-Lumoko udalbatzak honek erabaki dauz. Mandela arauei eta Europako giza eskubideen auzitegiari jarraituz, euskal presoen eskubideen urraketa salatzea. Zehazki, larriki gaixorik dagozan presoen berehalako kaleratzea eskatzen dugu. Baita, dispertsioaren amaiera ere, bestearen artean ume eta adingabeko nerabeak jasaten duten kaltea ezagututa preso dauden gurasoen ondoan hasteko duten eskubidea bermatu dadin. Herritarrei jakinaraztea sare Gernika-Lumok datorren abenduaren 31an 6:30 eta Gernikan pres gaude euskal presoak herrira lemapean mobilizaziorako deia egiten duela. Era berean, herritarrari jakinaraztea urtarrilaren 13an Bilbon elkarrekin aurrera egiteko pres gaude giza eskubideak konponbidea bakea lemapearen sarek manifestaziora deitu dauela.
bakarrik komentatzearren, hemen zurrunbilo guzti honen artean benetan postegoa dela gai honetan adostasuna guztion artean lortu ahal izatie, eta berretsi giza eskubideen eta dispertsioaren alde eta dispertsioaren kontrako planteamendu guztiegaz bat egingo dugula. Erregoak eta galderak. Bai, hartzean, iasko moduen saldu nahi dut kontu emon kirol patronatuko funtzionamentuari buruz datu batzuk. Aurrekontue, inbertsinoak, ikastaroak, erabiltzaileen datu batzuk emon nahi dodaz. 2017ko aurrekontue, 2.076.000 eurokoa da, horretatik 1.476.000 euro udaletxeak jartzen dauz. Hau da, 162. Beste 128 erabiltzaileen kuotetatik dator. Hau da, 10 eurotatik udaletxiek jartzen deuz 7 euro eta 20 zentimo eta erabiltzaileek 2 euro eta 80 zentimo. Erabiltzaileen kopurue Santanapen, Urbietan, Malosten eta Jaialaien 6.385 pertsonakoa da. Horretatik 122,56 eskualdekoa diez. Gernika-Lumokoak 4.953, beste herrizetakoak 1.452. Hau da, ia laurdena Gernika-Lumotik kanpokoa diez. Emoten dugu zen ikastaroak urrengoak diez. Igeriketa, gimnasia, kardiobox, gimnasia ritmikoa, tai chi, yoga, pilates, judo, karate, aquagym eta beste batzuk. Honez gain, dekoguz kiroletako klubak. Futbola, saskibaloize, errutbize, eskupilota eta cesta punta. Bueno, como el año pasado, quiero dar cuenta del funcionamiento del Patronato de Deportes. Presupuesto, inversiones, actividades, número de usuarios. El presupuesto para 2017 es de 2.076.000 euros, de los cuales 1.476.000 euros los pone el ayuntamiento, es decir, el 72%. El 28% restante viene de las cuotas de los usuarios. Es decir, de 10 euros, 7,2 euros los pone el ayuntamiento, el 2,8 euros los ponen los usuarios. El número de usuarios de las instalaciones de Santanape, Urbieta, Maloste y Jaialai es de 6.395 personas, de las cuales el 22,56% son de los pueblos de la comarca. De Gernika-Lumo son 4.953 usuarios, de los otros pueblos 1.442. Los cursos que se imparten son natación, gimnasia, cardiobox, gimnasia rítmica, tai chi, yoga, pilates, judo, karate, aquagym y otros. Inbertsioetan, iaz, 2016 urtien, inbertsioetarako uki gendu zen 222.000 euro. Zein zan, 28 makine kardiokoa jarri zien, 23 bizikleta spinning eitzeko, gero gimnasioko sarrerako pasilloa eta takiletako lurzorua aldatu gendu zan, Santanape polikiroldegian. Eta gero beste inbertsio txiki batzuk egin ziren. Aurton, 2017an, inbertsioetarako dekoguz 256.214 euro. Iaz baino, 34.214 euro gehiago. Zer egin dugun aurton, Santanapeko frontoia margostu da, kontrakantxa barria jarri da Santanape frontoian, gimnasia ritmorako tapiz berria erosi da, Urbietako gimnasiorako makina berriak jarri ditugu, material didaktiko barria kurtso eta gimnasioetarako, gero, igerilekuan jarriko da un intercambiador de calor, honen kostu da 54.000 eurokoa. Santanape teiatuan 200 metro karratu aldatu dire, 40.000 euro izan dire, eta urtarrilean vaporezko sauna barri bat jarriko da, eta relax leku berria hobetuko da, 30.000 euro gutxi gora bera, eta baita be sauna finlandiar berri bat jarriko da, 23.000 euro barizoko dau.
erregeak eta gero hasiko dire obra hauek. Bueno, guk patronatuan gure ardurie kirol instalazioak ondo ukitzie da, Gernikarrak gustora egon deizen. Askotan esan dugu gobernu taldiek, lehenengo instalazioen egoera ona nahi dugula lortu, eta gero eskertu ebai kirol klubetakoak egiten dauen lan bikaina. Udaletxe eta patronatuak 118.000 euroko diru laguntzak ematen dizkiegu kirol klubei. Respecto a las inversiones, el año pasado, en 2016, la cantidad fue de 222.000 euros. Se pusieron 28 máquinas de cardio, 23 bicicletas de última generación de spinning, se cambió el suelo del gimnasio, de la entrada y de la zona de taquillas. Aparte se hicieron otras inversiones pequeñas. Este año, para inversiones, tenemos 256.214 euros. Esto es 34.214 euros más que el año pasado. Este año hemos pintado el frontón de Santanape, se ha puesto una contracancha nueva en el frontón, se ha comprado un tapiz nuevo para gimnasia rítmica, se ha comprado maquinaria nueva para el gimnasio de Urbieta, material didáctico nuevo. Aparte, hemos puesto un intercambiador nuevo para la piscina que vale 54.000 euros. Se ha cambiado el tejado de Santanape 200 metros cuadrados con un coste de 40.000 euros. Y a partir de enero vamos a tener una sauna de vapor nueva y vamos a cambiar toda la zona de relax, que valdrá 30.063 euros. Aparte, la sauna finlandesa nueva también se pondrá 23.000 euros. Todo esto será después de Reyes. Nuestra intención es tener las instalaciones en las mejores condiciones posibles y en lo que podamos ayudar a los clubes de Gernika-Lumo. Para esto, desde el Ayuntamiento y desde el Patronato hemos puesto 118.000 euros. Bueno, hori nahi neba esa. Jakiteko. Bueno, ni poste naz kirol patronatuagaz berbaitxe, pero nik uste dut gauzak gehiago zehaztu behar dizela. Ze, klaro, ni suerte eukidot edo suerte txarra, ze, nauen egoeragaz, pues, hankia apurtute eta hori, polikiroldegira apuntanaz. Eta, klaro, batzutan, pues, bueno, pues, orman itxaroten dozu, edo beste leku batera zoaz. No? Aste barruen hobeto dago goizetan, kirol instalazioak, libre dagoz, baina orduen nire galderia oso simplea da. Ze, 2016 pasetan zan gauza beria, 2017 pase da gauza beria, eta uste dut, 2018 egoera bardina izango dela. Orduen, instalazioak ikusitxe gainezka dauzela, zehaz modeko zuen. No? Dinot. Ez que valorazioa itxerakoan da nahin bida. Eta gero esan dozuz, obra batzuk, zauzira itzen. Bueno, bagabizen, saldu zen duen, udanengo sala Santanapeko teiatuen. Uste dut, oin dauzela itzen, euraldin arabera. Osa, euriz edanien ezin da belanik egin. No? Orduan, urte amaierako amaituko dabe? Santanapeko teiatue? Gero, egozelaia, euriz eitzen da benien, ez daki bada, futbol zelei bat, edo igerileku bat. Gero, hori, igerilekuan, uren temperatura probetxetako, eta ziklo sarratu hori erabiltzeko, ingurumenetik, oza, kirol patronatoko kontu bat izen da, instalazio baten kontu bat izen da, ingurumenetik sartu dozue. Ipinita dago, ipintxeko dago, bai? Eta gero taldienak, pues, oso ondo dago, esati, 118.000 euro, emoten dizela kirol taldiei, baina zehaztu beharko da hori. Ze itxarmena dagoz, eta batzuk, kirol talde batzuk, herri honetakoak, udaletik ez dabe dirurik jasoten.
eta urte osoan dago zeitzen ekintza desberdinek. Ez da be jasotzen, ez da zentimo bat. Eta dakizue, dekogula ez da bai da hori, no? Diru laguntzanak. Osa, diru hau, normalean, baremos aparte, fitxak eta zenbat fitxadek izen kiroltaldeak eta hori. Beste diru hori dagoena hor, ez? Dekogu ez da bai da hori, no? Zelan dauzen talde batzuk, adibidez, 40 urte dauzela herri honetan, eta urtero ez dabe jasotzen zentimo bat bez. Postena eskuten zarelako kiroaldegire. Fijeu, joan behar zara, teietuea, amaitxudek ize da urten zala prentzan enge dauela, baina guk hori ez dugu esan inoz bez. Teiatue, barri dau, nik nahi basun ja, bizer edo astion altzara joan ikusten, arazo barik. Ego zela ize, dano dakigu zelan dauen egoeri, mobidu izan terrenoa, da, itxaroten gauz, dakizu ingurumena, hori ez da geure arloa, itxaroten gauz, haber zezaten zuen gobernutik. Zergaitzi sartu dugun ingurumenetik intercambiador de calor, endogulako lanon bat, eta lortu dugu finantzazioa, ordaindu dugu eguneko 45, eta horregaitzi joan da. Zergaitzik, albadaunein proiektu bat eta guretzako ondoen diru gitxiau kosteu, guretzako eta Gernikar guztizentzako asko sobeto dirue ondo gestionetan gu. Eta gero, taldiek esan zu ez duela hartzen dirurik. Badakizu oso ondo ekintzak eitzen badeu zen dauela dirubet ekintzak antolatzen duen entzako, eta gero beste dirubet baremoan dirue. Eta hor, badau diru kopuru handi bet. Orduan, taldiek badaki aukeri diru laguntzak lortzeko. Hola, betiko debatie da, eta beti ukiko dugu. Baina postenaz, erabiltzen dozulako kiroldegize. Erabili behar dut, pero es que... baremoakaz egiten da trampa txiki bat. Eta gero, ekintzakaz egiten da, pues bueno, no? Pero niretzako tristie da, herri honetan egotie, ez dakit zenbat kiroltalde dauzen, eta ez jasotzie dirurik. Hori konpondu behar da. Hori, nundon dirue lortu biko da, Gernikeko kiroltalde guztizek, eta ez ekintzak edo, zeure jakengo da bezalako ekintza berezi nagusizek eitzen dauzen. Dirube lortu biko da, kiroltalde guztizek dirue izateko. Kopurbe hori zehaztu biko zan, pero gitzinez diru bat lortu behar dabe. Beste gauzetxuet, neue kontu emoteko da, da ganera hori alilo edo dator. Azauran bederatzien, engendun amen, leuko honetan, bilera bat, albo errezetako ordezkarizekaz. Egon ginen, Maria, Iñaki eta Jon, eta ni. Da, bueno, da idazkarize. Bueno, danak ezin etorri, baina hainbeste gente etorzan, hainbeste gente. Eta gai bi izan ziren, batak kirolan ganien, eta beste bat azoka plaza edo merkatu plazakoa. Eta ze maitze egondan, eta ze pasedan esango zuet, jakin dizuen. Bueno, eso, que el día 9 de noviembre hicimos aquí una reunión con representantes de la comarca. No estuvieron todos los pueblos, pero hubo bastantes. No sé, ahí está el acta, 12 o así. 12 más los representantes de Gernika, que eran María, Iñaki, Jon y yo. Eso es, alcaldes y concejales. Y bueno, yo planteé que como las instalaciones deportivas de Gernika, que están ubicadas en Gernika pero son comarcales, y con los datos cada avión,
y que muchas veces hay que esperar, como dice Íñigo. Pues porque, hombre, pues 1.442 personas que no son residentes en Guernica, pero están bienvenidos siempre. Y en el año 2000 y ha aumentado el porcentaje, o el número, porque el año pasado los datos que me trasladó a mí el director del Patronato de Deportes eran de 1.311 personas. Y en Urbieta, sabéis que hay 589 personas todos los días, bueno, o bastantes días de la semana, escolares, edad infantil, cadetes, de rugby y de fútbol. Y casi la cuarta parte, el 23,41% de usuarios no son de Guernica, son de pueblos de esta comarca. Y de las instalaciones de Santanape también. Entonces, era que para que los escolares y la gente joven no pueden entrenar todos juntos con las instalaciones que tenemos, porque hay muchos equipos. Para que tengan una conciliación que se llama conciliación familiar, lleguen a unas horas prudentes a casa, porque gente o chavalitos que salen de su casa a las 7 de la mañana para ir a Castola o a la escuela, que tengan un entrenamiento a las 7:30 de la tarde, cuando podrían tener a las 5:30, y lleguen a las 9 de la noche a casa, rendidos, cansados, pues si se puede hay que solventar, hay que solucionar por la calidad de vida de ellos y por la calidad de vida de las familias, ¿no? Y de los de Guernica y de los pueblos de alrededor. Entonces, hay un proyecto desde hace tiempo hecho por los dos apareja, bueno, por Arich Ojinaga y por Juan Carlos Inchausti, hecho y valorado, se puede ver en la oficina técnica, 462.300 euros. Y entonces se planteó aquí y hablaron, algunos alcaldes dieron su opinión, les pareció bien, estoy acordando el de Arteaga, el de Murueta, independiente, vino representación de Ibarranguelu, también independientes, vino el de Ereño, el de Mendata, y dijeron que veían bien. No tenían que poner ni un céntimo, ni un centavo, no tenían que poner nada. Solamente decir, ¿esto consideráis que es comarcal, sí o no, cuando casi la cuarta parte de los usuarios no son residentes en Guernica, sí, no en los pueblos? No hay que poner nada, solamente queremos enviarle ese caso concreto al diputado general, para que se dé cuenta que es comarcal y que a ver si la Diputación financia y podemos hacer esa obra. Bueno, pues la respuesta ha sido que han firmado muchos, el del Anchove no ha firmado, pero los de Bildu, que es del PNV, y los de Bildu no ha firmado ninguno. Solamente os voy a dar como datos, ayuntamientos, pues del Anchove vienen 16, usando las instalaciones de Guernica, porque hay datos, los datos están ahí. Pero es que de EA, del Anchove ha dicho que está alcalde del PNV, no firmado, 16 son del Anchove, los que vienen a usar las instalaciones en la disciplina que fuera. De EA vienen 35, no ha firmado, de Bildu. De Navarniz 15, de Mújica, que es de Bildu, 233 personas censadas en Mújica. No digo este año, el año pasado. Pues yo los datos tenía del 2016, porque pedí el año anterior. De Rigoitia 27, de Ajánguiz 88, y la verdad es que yo me he llevado una decepción, porque yo personalmente me he llevado una decepción porque solamente se decía, ¿veis que esto es comarcal? No va a ser comarcal con estos números que estoy dando, ¿no? Y bueno, no han firmado, no pasa nada. Con las firmas que había ya se le ha enviado al diputado general el caso concreto ese. Es no sé, luego hablamos de solidaridad. Pero bueno. Pero hubo otro tema
que era el mercado municipal, y era para hacer una reforma en el mercado municipal, que esto planteé yo aquí en un pleno, que teníamos idea de hacer. Y como sabemos que en algún pueblo por ahí, en Guipúzcoa no voy a nombrar, pues han participado el Gobierno vasco, la Diputación y el propio Ayuntamiento, eren bat y minde, 1/3 cada uno, ¿no? Pues también se dijo, oye, mira, ahí está el mercado de Guernica, hay gente que viene a ocupar los puestos de prácticamente todos los pueblos. Pues tengo por aquí, pues por ejemplo, de Mújica se ocupan 19 puestos en el mercado, con gente de Mújica, a vender sus productos, de Bermeo 11, de Ajánguiz 9, de Rigoichi 4, de EA 1, y bueno, tampoco se pidió ningún dinero, sino si veían que el mercado de Guernica, que es, como bien hemos dicho, que no solamente es para vender productos, sino esa relación social buena que hay entre gente de todos los pueblos de la comarca y de fuera de esta comarca, ¿no? Pues tampoco han firmado. Y con las firmas ha ido. Eso es para que tengamos conocimiento. Con las firmas que había, ha ido. Yo tengo aquí el número de firmas, que creo que son 12. Los de Guernica y los 2 independientes, y Barranguelu sí ha firmado y Murueta también, y los otros ayuntamientos, y no han firmado pues los que he dicho, ¿no? Pero bueno, es así. Solamente para tener conocimiento, porque hemos hablado del tema de deportes, y tocábamos un tema de deportes, y yo creo que yo iba a hacer el pleno anterior, os quería haber contado lo que había pasado, bueno, pues ha pasado y punto, pero que tengamos todos conocimiento, y que nosotros hicimos la reunión o planteamos esa reunión con toda la buena intención, pero sin pedir absolutamente nada a nadie, y colaboración entre de todos los pueblos de la comarca, y punto, y nada más. Yo, una duda, yo también en castellano. Una duda respecto a lo que has dicho de que vienen 200 y pico de eso. Has dicho como si fuera un delito el hecho de que esos alcaldes no firmaran, incluido el del Lanchoa, que dices que es del PNV, y todos los de Bildu ni uno ha firmado. ¿Esos vienen gratis al polideportivo? ¿No pagan? ¿No pagan los que vienen de los pueblos de alrededor un poco más que los de Guernica? Que yo no discuto que tenga que ser o no tenga que ser. Yo creo que están en su perfecta derecho y libertad el hecho de apoyar o no apoyar algo que presenta Guernica, si les viene bien o mal, o yo no sé, cada cual tendrá sus motivos. Pero lo has dicho como si fuera algo muy insolidario, cuando me consta que la gente, para entrar al polideportivo, todo el mundo tiene que pagar, y más los que son del pueblo de alrededor. Bueno, o sea que... Pero, a ver, espera, John, luego habla si quieres. Espera un poquito. A ver, vamos a ver. Entonces veo que veis bien que los ayuntamientos de la comarca, algunos ayuntamientos de la comarca, pues que digan, no hace falta más instalaciones en Guernica, más instalaciones deportivas, donde se podían aprovechar también sus propios hijos, aprovechar en el buen sentido, y no hace falta el mercado municipal ni reformar, que se quede como está, ¿no? Que se arreglen ellos como puedan. Solamente se decía, veis que estas instalaciones sí son comarcales porque casi la cuarta parte está utilizado pues por hijos vuestros. Pues por lo visto no lo ven así. Vale, muy bien, pero yo quería que supierais. ¿Qué pasa, pues? Y vosotros defendéis eso. Pues yo hubiera firmado. Yo soy de Rigoitia y firmo. Y soy de Apatamonasterio y firmo. ¿Por qué? Porque lo veo. Porque es así. Y punto. Y no se pedía ni un euro a ninguno. Solamente, ¿lo veis bien? Es que con el aval de todos fuera el diputado general, lo viera y lo estudiara. Y si podía hacer las instalaciones, que mejorara. Porque nosotros estamos para eso, para mejorar este pueblo en todos los sentidos. Y trabajamos para eso. Y con el mercado municipal igual, a la consejera Arancha Tapia se la ha enviado
y si lee y considera ese departamento, nos ayudarán. Y si no consideran, pues no. Y lo único que se pidió fue eso. Que, bueno, vosotros veis así. Pues vale, vemos de forma distinta. Yo quiero que este pueblo mejore a tope. Jose Mari manipulatzaile ederrazara beti, bai, itxak, bai, eta esalduko dut zer esan gure dodan, ze manipulatu dozu nik esan dodana, nik ez dut esaten, nik ondo ikusten dodanik herri horiek eginda bena, edo ez da bena egin, nik esaten dut, bakoitza libre dala bere erabakizek hartzeko. Eta ez dut besterik esan, eta datozenak ordaindu egiten da bela, ez datoz doainik. Eta Gernikek diru asko eta gehiagin mitzi behar dago eta kotek igo behar badera hori beste kontu eta baina bai, gure dut esan gainera, honetaz guk informazioik ez dugu loki. Eritze bat emoteko, ze nire ez da esan eritzia, nahiz eta zuk esan que yo lo veo bien, no lo veo bien, pero necesito información para saber cómo lo veo. Y no tenemos ninguna información de eso. Nos enteramos por la prensa, como siempre, como de costumbre, y no sabemos ni por qué se ha hecho lo que acabas de explicar, sabemos, pero de antemano no hemos tenido ninguna información. ¿De acuerdo? Entonces no digas, ahí iba que has manipulado, no digas que yo he dicho que lo veo bien, porque no he dicho. Yo digo que los ayuntamientos tienen la total libertad de tomar sus propias decisiones y si lo han tomado, cada uno sabrá y con todos los respetos. Yo no he dicho que lo vea bien. Aclaración no petita, ¿no? Declaración manifiesta, ¿os han entendido o lo acaban? A estas alturas, en este momento, con lo que yo he contado y que es público lo que tratamos, caso yo no sé si hay que pediros permiso para hacer una reunión de esas también. Tenemos que pedir permiso para salir a la calle también o qué. Y entonces decir que soy un manipulador cuando le llamo al pan pan y al vino vino, como lo hago siempre, me parece increíble. Pero bueno, aquí hay que escuchar de todo. ¿Ves derivado? Bueno, hasieran aktaren inguruen ibili garenean komentatu dut gero erreguta galderatan euskala erreguak eta galderak bebai. Hasteko esan eta uste dut elkarrezketan aurrekoan eukidogun konbertsazio guzti horretan esan lotsagarria iruditen jakula herritarrei emondako tratue aurreko plenoan eta horregatik egin genduen alde. Eta, bueno, egin genuen alde, ejakienelako berbaitzen utzi, nahiz eta, lehen esan dugu, nahiz eta zer hori, agiri hori, askotan hemen alkate jaunak aipatu dauen agiria zeran erregistroan sartu behar dela, eta baimena eskatu behar dela, eta askotan aipatu dan agiri hori, eukie bien, ekarri bien, eta ala eta guztiz be, ez esan zitzaien, etorteko urrengo plenorako, eta ezin dabela pleno horretan parte hartu, nahiz eta erregistro agiria horreuki. Lehen esan duzu, aipatu duzu ROF, artikulo 228, eta, bueno, gainera, gertatu zanari zirkoa deitutza zuen, Jose Mari. Nik badakite ROF horrek eta artikulu horrek zer esaten dauen. Baina, zuke hemen pleno honetan eta egongo da, hainbat aldiz esan duzu, arautegi bat dagoela, araudi horren arabera, registrora joan behar dela, aldez aurretik eskatu baimena berbaiteko eta hori ROFetik eskapaten den gauza bat. Eta zuke hori aipatu duzu hainbatetan. Eta jakin gure dugu eta galdera horti doa, arautegi hori non dagoen. Existitzen dan. Esaten dauen zenbat egun lela eskatu behar dan baimena idatzi hori. En fin, zetan oinarritzen zaren, askotan, zeuk esan dozunean, eta aipatu dozunean, arautegi hori. Lehenengo galdera hori da. Bueno, hemen kostumoren bida, nik atzera gogoratukotu. Gogoratzen zari hemen horrek gaztiek egon zinien osoko bilkura zi baino harin hau. Amen jarretxe. Amen.
Eta geroan, danak ezin izen Gernikoak, danak dira Gernikoak izan zen duen, baina ezin izen Gernikoak danak erdizek edo izen zen, uste izen bat. Da orduen be, esan zen duen, herritxarra die eta berbea etxen itxi. Gau esan duen ez, herritxarrak danok gehu azitxe, normak eta respeto den biduguz. Da eusek zentzunega zein, eta seriedade bategaz, serio. Eta ez zagoen itxi berbetan, zegeusek ez dietzen holan. Da lenguan etorzinari, bardin esan jaken, bai ez jaken esan etzatu itxiko, esan jaken horrengo oso bilkurera etorri, dain berba. Eta eno atzera irakurtzen, ze idazkarriek mongotzue hori rofer, hori normatiba zein dan, da pleno baten, edo osoko bilkura honetan, geusek emidie, bau da organo importantiena errezen barruen, geusek ondo beteta, da seriotasun bategaz. Da guk holan jarretxuko dugu. Da hori rof edo bier baduzue, idazkarri horra de berari eskatu. Ez dugu behar ezagutzen dugu, irakurri dozu, eta ez dugu hori, baina nik ez dut hori galdetu. Bueno, parentesis hartien, gaztiek aipatu dozuz, nik ez dakiz espinitaz edo geratu diatzun egun horretan, ze bete aipatzen dozu, behin eta berriro. Gogoratu, pleno hasi aurretik izan zala. Pleno hasi aurretik izan zan, gazteak etorri ziren, berba egin gurien, eskatu ebien baimena, eta jakien utzi. Zentzune, segun bakoitzak eukiko dugu geurie, ezta? Rofak badakiz esaten duen, Jose Mari, baina nik aipatzen dut eta galdetzen dut, zuk askotan esan dozun hemen reglamento bat, balaudi bat hau, eta berba egiteko, hemen berba egin alizateko, eskatu behar da baimena, hori ez dago esaten Rofak, ez dago esaten zu. Erregistroan sartu behar da, eta baimena emango jatzue, behin eta, baldin eta holan egin ezkero. Bueno, nik gogoratzen dut, 2007 udaletxe honetan gobernu hartu gendunean, hori zuk epatu zendun, eta pleno batean, eta ataren batean, egongo da, zikerako ataren batean, esan zendun, apur bat ordenatzeko, bai plenoak eta bai publikoaren zera parte hartzea, plenoetan ezarri zendun, bozera mailak egingo da ebala interbentzio bat, erantzun eta bigarren interbentzio bat, eta publikoari dagokizonez, esan zendun hori. Bueno, apur bat ordenatzeko, baimena eskatu behar da, ezin da hona etorri eskualtzata galdetu, eta holan funtzionatu izan dugu, oraino, gorabera askoaz, hemen etorri da publikoa baimenagaz eta hori, eta jako utziala eta guztiz berbaitzen, eta azkenengoa aurreko plenokoa da. Eta zukatan esaten zu, el señor alcalde señala que esto que no es maltrato, según que esan genuen bagoa zela, tratu txarra zelako herritarrari emoten jakona, que tiene que haber una seriedad, y vosotros, beti esaten zuelako gauza, que vosotros estáis en contra de ello, en contra de la seriedad. Y eso no es así, José Mari. Nosotras estamos de acuerdo con que hay que mantener un orden, pero ese orden tiene que ser siempre a favor de la transparencia y sobre todo para garantizar la participación de nuestros ciudadanos en todos los ámbitos de esta comunidad. Y uno de los ámbitos es este pleno. Creemos que los ciudadanos tienen todo el derecho del mundo de venir aquí y participar con las reglas que tú pongas o que tú digas. Pero deberíamos todos saber en qué consisten estas reglas, lo que he dicho antes. Zenbat denbora horretik eskatu behar da, zeiloan zer ipini behar da, en fin, hori guztize jakin beharko genduke. Eta hau guztize esan da, plenoan gertatutakoa baino askoz belarriagoa dan beste gauza da gertatu da herri honetan, eta izan da hemen grabatu ziren irudiak, oizmendi grabatu da bazan irudia, betiko moduen, pleno guztizetan egiten dauen moduen, beti moten da pleno azikiratik eta altzatzen garenera, eta ze kasualitatea, txalaparta gertatu zen, danok ikusi duzue, seguru, pleno horretan, mozten da, justo buliren interbentzioaren ostean. Irudi bakar bat ere ez da ikusi oizmendin. Hori da zentzura. Izen guztiarekin. Zentzuratu egin da, Gernikarrak
eskubidea dekie ikusteko irudi horiek, eta ez dakit Gernikarreko irudi horiek ikusteko beldur zarien edo zer, eta zergatik zentzuratu dan, eta jakin gura dugu. Hori bai dala larrize. Ez dakit erantzungo dozun orain, zenik azkenengo galdera bat bai dekot, ze hemen eta parteide guztizentzako da. Batez ere, zuzenduko natzaio Mariari PNV-en bozeramailea, JPNV-en bozeramailea den aldetik, eta jakin gure edo Maria benetan, zuek babesten dozuen edo alkatiek eukieban egun horretako jarraren alde zaudeten, ze isilik egon zineten, eta benetan, nire taldi jakin gure dau, zuek jarrera hori babesten dozuen, jarrera horrek izen bateko. Bueno, ni enoa kontestetan. Zekauen hau da, bueno, zelako izena dekon. Gu eskara transparentiek, en favor de la transparencia, hay que dejar hablar, hay que montar aquí un circo, hay que hacer cualquier cosa, hay que hacer cualquier cosa. Vuelvo a repetir, transparencia toda. Antes y ahora. Y en adelante también. Esas afirmaciones, esos adjetivos gratuitos, bueno, como uno está aquí en el puesto, parece que tiene que aceptar todo. Y tiene que escuchar y encima guardar la compostura. Pues seguiré guardando la compostura y no te voy a contestar absolutamente nada. Y algún día, si es necesario, pues te traeré todo lo que estás diciendo apuntado y te diré, mira, este día dijiste esto, este día esto, este día esto y este día esto. No. Claro, y se graba, Y gratuitamente decir falta de transparencia. He sido transparente antes, soy transparente ahora y seguiré siendo tan transparente en adelante. Y la gente de este pueblo sabe. Pero si tú ahora, después de no sé qué tiempo, me dices que no soy, pues me quedo perplejo. Bakoitzak ulertzen dau transparentzia berake gu dauen moduan. Nik aldera bat egin dut eta jakin gure dugu gure taldie jakin gure dago eta seguruenik herritarrape bai, zergatik zentzuratu dan Oizmendiko bideoa eta moztu dan hor. Hori gure dugu jakin. Noren erantzunkizun dan hori. Bai, Maria. Vale. Nik uste dut, galdera da, ia zein da gure eritzize, hori, publikoari edo herritarrei berba emoteko, ze joera erratu behar dugun. Bueno, a ver, yo creo y entiendo en ese sentido, no yo y mi grupo, sino todo el gobierno municipal, y la razón por la que la otra vez no se le dio la palabra a la persona que lo había solicitado era porque la solicitud, y ahí puede haber habido un error en la tramitación, en la petición, en que llegara o no llegara arriba, bueno, alcaldía, esa petición que no había llegado. Si es así, ahí igual lo que hay que hacer es dar instrucciones claras de que si algo se presenta para el pleno y no se espere al sistema normal de registro y que llegue al día siguiente. Yo entiendo que hay que mantener la exigencia de una petición por escrito. Igual, está bien que pensemos con qué plazo o con qué plazo no. Respecto a no darle el pleno pasado la voz a esa persona, habiéndosele invitado a que participara en el siguiente pleno, pues sinceramente, como no habíamos tenido esa información, porque claro, no sé, yo hoy, como pensaba que podía venir, he traído todo el expediente sobre el Bidegorri, pero es que si no sabes que van a venir y te van a preguntar y demás, es que igual es inútil, sobre todo cuando no es un punto que está en el orden del día y lo que se dijera en esa sesión iba a tener exactamente el mismo efecto que lo que se dijera hoy, porque no iba a alterar ningún tipo de votación ni ninguna decisión, porque era un tema de ruegos y preguntas. Entiendo que esa persona querría hacer alguna pregunta, hacer algún ruego o algo.
Por eso mismo, porque no podemos estar expuestos a que nos pregunten cosas o hacer perder el tiempo a la gente de no poderles contestar nada, porque yo desde luego soy absolutamente incapaz de conocer cómo van todos y cada uno de los expedientes. Si me van a preguntar algo, si no lo sé antes, no lo voy a poder tener. Si hubiéramos llegado, pues sí, pero como no era un tema que hubiera cambiado ninguna decisión, si se hubiera dado en ese momento o no, pues como se le invitó a que participara en el siguiente pleno, yo no lo vi mal. Y yo sí creo que es necesario, por una cuestión de orden y sobre todo por mantener pues un poco de fundamento en esas peticiones y que se les pueda responder, que tenga que darse la petición con unos días de anticipación para que nos llegue a aquellos a los que nos van a interpelar sobre ello, porque entiendo que si vienen es para hacer una pregunta o para hacer un ruego, porque para no pedir nuestra opinión o algo sobre un tema, pues no creo que es el sitio. Entonces, esa es mi opinión. Yo creo que sí hay que darles, pero siempre que lo pidan por escrito y nos llegue, pero para poder atender a la petición o a la pregunta. Bai, logikoa iruditzen eta esan dozuna, baina nik ez dut hori galdetu. Nik galdetu dut alkatien jarreri, ze iruditu jatzon. Ze jarrera kontu bat da hemen gertatu dana. Baina egia da, eta erraza zan, oso erraza zan, ze nik ulertzen duzuk esaten duzuna, igual ez daukazu momentuan informazioa, baina askoz beharrazagoa da eta bigunagoa da entzutie zer gure da ben, eta esate bitu, ez tekot erantzun orain eta datorren plenora etorri. Baina jarreri esan hori esan. Osa, jarreri da no de orden, sino de control, egon zana. Sin más. Bego, nik pentsa dut erantzutzutela alkateren jarreriari buruz. Nik uste dut, ondo egon zala, esatiek gaur ezin dozu parte hartun, urrengo plenoan hartuko duzulako. Bai. Honekin bai. Bueno, lehenengo zoriondo Jon Lejarraga, egin dauen, iruditzaiaku ariketa demokratiko interesgarria dela, erakunde autonomo baten, kontuek eta zerak asaltzea. Hombre, nota, 10 bat ez dotzot iminiko, 8 bat iminiko tzot, ze aldez aurretik informazio hori eukin eskero gupe, gure eritziak lantzeko, edo bar, ja, hori perfecto izango ditzateke. Batez be, kontutan eukinde ekarpen oso interesgarria dela, eta animetzen dugu gainera beste erakundeon zuzendari edo arduradunei horlakoak itera be. Batez be kritikak, gure ustez gitxienez, kritikak normalean erakitzaileak izaten direlako, gure partetik. Eta horren arira, posten naz, dirua ekonomizatzeko eta aleginak egin dozu eselako, baina horrekin lotute galdera pare bat baino gehiago, uste direla. Egin gure nebasan, Gernika Lumoko 3. adineko zentroko taberna ustiatu eta garbitzeko zerbitzuaren kontratazio dalata. Orain gitxion hartu dalako, gobernu batzorde baten zentru horren taberna kudeatzeko eta garbitzeko 6 hilabeterako kontratu bet, kontratu txiki bata, 8.712 eurotan, eta onartu diako, onartu da, orain arte erandauen arduradun berari emotea kontratu hori, ez da, erretut espagos. Suposatzen dugu kontratu hori eskaini jakola, orain arte kudeota dauen licitazioa epea amaitu daulako, ez da, horregatik izango da. Eta, hau da, orain arte erandauen licitazio baten bidez lortutako ardura hori, orain kontratu txiki baten bidez, zuzeneko kontratazio baten bidez eroango dau. Lehen, 4 urtetarako erretut espanau epe baten ardura aukean, licitazio publiko baten bidez lortu eban ardura hori, beste kandidato batzuekin leian, eta udalari ez jakon diruari kostatzen
kudeaketa hori erratut espanau. Alderantziz, diru kopuru txiki bet ordaindu bare ban lizitatzaileak, ez da? 3.000 euro inguru, udal eremu edo baten erabiltzea gaitik. Orain alderantziz, 6 hilabeteko kontratu txiki baten ordez, 8.000 ordainduko jakoz. Hori eta Gernikako euskera araudia betetzen ez dauan arduradun berari. Orduan, nire galdera dira, ea zergaitik estan lizitazio atera hirugarren adineko zentroko tabernaren zerbitzuari, ea kontratu txikiko baldintzak aurrera eramateko kontratatzailearen edo kontratu eran dauenaren perfila interesgarria diren, kontutan eukinde euskeraren arloan ez dauen betetzen baldintza direla eta ez dauz betetzen. Orduan, kaldera da, ia Gernika batek horretako zerbitzu baterako gurauen pertsonaren perfila hori dan, pentsaulik hasiera baten ez. Eta jakin, ze gertatzen den lizitazio kontratuekin udal honetan, ze kasu honetan lizitazio berri bat egiteko epea heldudanez eta estanez atara 8.000 euro pasatzu ordainduko dire, baina aterpetxearen asuntoan ez dakizen bat euro darua guz, baina uste dut 50.000 euro inguru ordaindu direla azkenean, aterpetxeko kudeaketa baldintzak ezin izan direlako lizitaziora atera. Eta orduan, publiko zan eta kosturik ez zeukan, kostu zuzenean, kostu denadeko. Zeukan zerbitzu batzuk, orain zuzenean udalak ordaindu behar izaten dauz. Eta galdera da, segaitik hori. Bueno, has empezado mal. Sí, digo, has empezado mal porque dices que hasta ahora el ayuntamiento cobraba y ahora paga. Y no pagaba nada. Ah, es lo mismo que ahora. ¿Por qué están esos? Pues porque así han querido los de la Junta del Hogar del Jubilado. Se les ha preguntado, esto va a llevar un tiempo, probablemente puede alargarse, esperemos que no, pero por si acaso por cubrirnos 6 meses. ¿Os parece bien que sigan los anteriores? ¿Deberían estar otros? No, queremos que estén los anteriores, que estamos muy contentos con ellos. Pero es que además hay otro tema con el tema del euskera, que resulta que en Rigoitia han sacado recientemente, por lo que me han dicho, un bar municipal a concurso. Y antes calificaba uno que no cumplía con esos requisitos de euskera. Les ha demandado y el juez le ha dado la razón y tienen que volver a empezar el proceso porque no podían eliminar a nadie. Creo que no me cojas al pie de la letra lo que voy a decir, pero la idea que me ha quedado es el ayuntamiento no es quien para imponer esas condiciones. Esto te ezagutzen errigoitiko errigoitiko kontratazioaren baldintzak ez doaz ezagutzen. Ni baki gauza bat, hemen anexoan agertzen zirelako euskararen bete beharren baldintzak. Eta gu badeko gula gainera euskararen erabilpenerako udal ordenantza bat. Ez dakit epaile batek esango zeban horreri buruz. Behan ikusten dut, hemen oinarri batzuk oso argi badauzela. Eta bete beharrezkoa direla herri osoan. Eta batez be udal gobernuak eta udal goberneko kideak adibidea izan barko litzakezela arlo honetan. Eta kasu honetan ez dira, argi eta garbi.
Ez dakit hirugarren adineko junta horren ordezkariek ze pentsako daben arloneri buruz. Baina, ez dakit, Marisak egin edo ez dakit. Ez dakit, behar bada, bera euskara arloko zinegotzi bezala beste iritzi bat eukiko dau. Eta behar bada, euskara munduan mugituten da jendea, berdin udalonetako teknikariek beste iritzi bat eukiko dabe. Dinonik, iritziak asko dauz. Baina kontu edan, nire galdera izan da, ia gobernuak pentsetan dauen pertsona beren perfila ideala dan edo onargarri dan Gernika batentzat. Eta ez dakit erantzun doztasun. Gero beste galdera bat izan da, zuk esan dozu, juntaren eritzi eta kontsulta ostean, kontratu bat ara dela, baina lizitazioa lehen hau prestauleikean, ez da? Osa, segaitik heldu da bentzimenduaren epera lizitazio horren baldintzak eta zera guztiak eta prozesua, segaitik, eta hori da nire galdera, segertatzen da udal honetan horrelako zerbitzuen lizitazioekin, ze beti gabiltza edo zabiltzate epeskanpo, eta kontu eda epeskanpo zabiltzatelako, azkenean diru batzuk ordaindu behar direla. Hori da nire galdera. Gainezkako diru batzuk ordaindu behar dira. Edo da lizitazioko zerbitzu bet edo kontratu bat. Ez da gauza bera. Diruen gainen pez. Joder, pues claro, ez ez. A ver. Nik ez da inun dauen akatza. Ez da hitz. Ni neuk ez da inun dauen akatza. Bueno, kontratu laugarren urtien amaitzu da, eta ez da prorrogeu. Da plegoak dauz hor, ez da itxinde badauz ja. Bueno, harina bain dugu berrela plegoak, igual bai. Boin nun dago arazoa. Plegoak, hende dauzein, aprobeko dire, na konkursora urtetan deu. Da plegoak imintzen dugu zen geusek ondo, ia ondo badau dana, da abete biko da. Da punto. Da diruek, ez di ordaindu bier, lehen garbitxasunen truke eitzen da, garbitxasunen truke da hori, 1.200 euros masiba. Hori pizto dala, ez da etxe, behitxu imineke. Da punto, da lengolez. Hola ez da? Da lengolez. Oin diru ordaindu bida, lengolez, garbitxasunen truke. Da punto. Da egongo dire, nik ez da dadronilien edo nos egongo diren, esan bat harrin hau, dauzen, hobeto. Urtengo de konkursora, eta hartungo bide benak. Ondo eran dizela, eta punto. Diruen argitzearen bakarrik, bakigu lehen begarbitzearen kopuru hori ordaintzen jakola. Baina berak, lokal hori ustiatzearen urtien 3.000 euro ordaintzen bazen, eta hori da lizitazioan ondoriozko zera bat. Non hor aurkezten danien, udaleko lokal bat ustiatzeko eitzen da bela beran eskaintzi, eta eskaintza hori da ordaintzen da bena urtero. Eta hori da galtzen dana. Guk bakigu garbitzeko ordaintzen jakola bardine. Aurretik ordaintzen jakona, ointze bardine ordainduko jako, baina berak udalari ordaindu bihartzen kopuru hori galdu eitzen da. Eta kaso honetan laburre da, eta kopuru txiki bat izango da, izango dien 1.500 euro udalone galtzen da bezenak, baina aterpetzen kasuen, esan dugun moden 50.000 euro erantzugaz galdu dugu zenak. Ez dugu zenak jaso, beraz, inbertiduteko edo bierdan lekuen jartzeko gitzi haudeko guzenak, eta hori da diru kopuren esango. Gogoratuteko horregaz erlazionatuta, oinarrian udalonek ez dauen egiten da bete berak jarritako baldintzak. Baldintzak egin zaren lizitazioa baldintzatako bazan, eta hau da ona plenon eta etorri dan gauza bat, eta Maria Pekarri dauena, euskararen erabilera 3. adineko zentruan. Hori eukidugu mai ganien ez dakizema bider. Eta geuk ez badugu bete arazten, geuk ipintzen dugu zen baldintza batzuk, batetik, pliegotan agertzen direnak, eta jonek esan dagoen moduen gainera, guteko gun euskararen araudize, barneko araudize, erabilera herrizen eta barruen, ez badagara geuk kapaz beteteko edo bete arazteko, bardin jarritzen dugu 4. urtien ezebe egin barik. Has sido tú la responsable de eso durante 8 años y ahora di también como el otro día que yo te mentía.
Dime que no. Dime que no. No. Lastima, izenik eta ezin da lemon pleno honetan, baina gero komentako dotzut. Non izan zan, eta zenbat bider ganera. Eta zenbat bidera legindu nahien, ni barrutik, zenbat bider horren arduradun izan izenean, hori gauzatzeko, zenbat bider arduratu nahi zen. Nik nire azkenengo hiletako gaizegaz jarraitzen dut. Berdintasun zerbitzuko pleguek direla eta batzordien komentezan, batzordien azaleratu gendun gure kezkie zerbitzue asko murrizten zalako, eta emon zan erantzune arrazoien artien zan, alde batetik aurrekontu txikizagoa espero dela, okerrespondatu zuzenduko ez da zukerban hau, edo begok zuzenduko du beragon zan batzordien, eta beste alde batetik inguruko gure biztanle antzeko herrizetan oinarritu zariela plegu horrek edo baldintza horrek plegu horretan jasoteko baldintza horrek, eta jakin gure genduna zan ze herritan oinarritu zarien. Ze herri hartu zuen eredutzat, ze herritako berdintasun zerbitzu hartu zuen eredutzat, oin aurkeztu dozu zen plegu horrek aurkezteko. Badibiderako, Amorebietak uste dutela gu bezalako edo gehi, edo pertsona gisa dekiela, biztanle moduan, eta zein zan beste galdera, barkatu? Zeran nundik? Komentezen den bebai, aurrekontu gitxea bongo zala 2018 zen. Ez, nik uste komente hori. Hori txartu ulertu bat izan da. Ez. Bale, parkatu. Ez, nik komente dut, ez du komente ze aurrekontu gongo da, ez dakit. Hori nio, ez eskarazi aurrekontu egaz. Nik hori ez dut, behintzet, ez dakit nundik atara doa ben hori. Sentitzen dut. Begiratu, begitzetara. Lehenengoko erabilizen duen argumentazioa izan zen aurrekontu gitzi hau dekogu, hori izan zen lehenengoko argumentazioa, da nire erantzuna izan zen txartoz haus leire ez dekogu gitzi hau. Urte erdi aurreztu dugu eta gainera zerbitzu bakentzera zazie. Bai, hori izan zen, aurrekontu gitzi hau dekogu eta zan dutxun ganera, ni dakidala 2018ko diputazio tipe diru gizau etorriko da. Hori ez gendune, horretaz ez gendun berbarik egin? Nik esan dutena da, audaletxiek generalien diru gitzi hau dekola, oindala 8 urte, baino erdize dekola, hori esan eban. Ez dut esan, 2018 zen berdintasunak zenbat eukingo daben zestakit. Esan dutena da, oindala 8 urte, adibidez, 31 milioi euro eukin bazela udaletxiek, eta oindeko zela 15. Eta 15 deko zelez gauzak desberdin egiten direla. Hori da nik esan ebana. Edo bestela, zuk txartu ulertu doztazu. Bale, txartu ulertu guk espero gendun plegu batzutan jasoten danien olako murrizketa bat, eta maiganien jartzen dan argumentoa danien beste inguruko herri batzutan begiratu dugu, benetan beste inguruko herri batzuk begiratzie, eta herri horrek ondo begiratzie, zornotzak egize da teknikari badekola aztien 20 orduz. Zornotzak 18.000 eta 800 biztanle deko zela 89.000 euroko aurrekontu egaz. Dinot, berdintasun zerbitzu bat emoterakoan teknikari da atal bat, eta beste atal bat da ekintzak, beste atal bat da beste modu batera kontrateu aldien itzaldizek momentukoak, formakuntzak, eskolataren monaldien beste hainbeste baliabide. Hori Zornotzak aztien 20 ordu egize da, 89.000 euro aurrekontue. Ermu 16.000 biztanle. Teknikari bat lanaldi osoan, eta aurrekontue 198.000 euro berdintasunerako. Mungi 17.000 biztanle. Teknikari ze 175 eta 81.000 eta 200 euroko aurrekontue. Biztanle eta bardine estan inundik inora, baina konparazio bat eitzeko. Elorrizo 6.000 biztanle. Lanaldi osoan teknikari bat, eta 90.000 euroko aurrekontue. Bermio kontze,
biztanle aldetik, antzerako Gerniken bardintzu lanaldi osoan teknikari bat, eta teknikari horren soldatiez aparte beste 30.000 euro berdintasun arlorako. Eta bataz beste, eta dinot, hemen askotan endie olako konparaketak, eta askotan konparetan da Bermio, Mungi, Zornotza, eta askotan, adibidez, langileen soldatari buruz berbain zanien pleno honetan bebai, adibide horre jarri zien. Eta bataz beste, herri horrek konpareta, teknikarizeko 30 ordu, baino gehiago eitzen deuz lan, eta aurrekontu 110.000 eurokoa da bataz beste. Eta Gerniken proposatzen gabizena da teknikarize 20 ordura, eta aurrekontue 58.000 euro. Erdize, baino askoz gitxi hau. Orduen, eredu bat hartuko bagu... Bakarrik esango dut, orduen oinarte be txarto eroan dugule. Ze oinarte aurrekontue izen da 62.000 eurokoa, eta oin 58.000 eurokoa izango badan, babitzu. Osea, que oinarte, beste herrizek esan duzu superondo eraten zala, batzordean esan gendun oinarte superlan ona, teknikariek ordu guztizetara egon dire, eta 62.000 euro da. Oin 58.000 euro dire, eta aintzarra da, eta jake konparaketa itzen duzun, orduen eske egon gara de puñetera pena beste herrizekaz konpareta. Eta uste dut, ja, honegaz amitzu dutela. Nik ez, 58.000 euro die, eta ez 58.000, eta... 60 lehen. Eta esan dozu zen guztizek, 110.000, 89.000 eta ez dakiz zen bat. Joan gora amaitzen, zuke zer dekozu aportazio barri badekozu horren ganien, zer lengoa megin zen horren ganien, oinatzera, zeuzer berririk amen pleno honetan danok enteretako badekozu, gauze berririk badekozu? Bukatzen dutenin igual jakin gozu eso zer barri zekoten, ze behi este eta gaurko plenoan bigarren biderra da, berbie eteten jatena. Orduen, eskertuko neke bintzet nire interbentzioa bukatzen iztia eta orduen ikusko zu zer barri ze aportetan duten, edo ez. Eta gai bardinegaz jarraitzen badugu, igual gai bardineri soluzioarek emonestutzeagulako da. Orduen ez dakit berbain aldoten edo bigarren ez berbiek kenduko jaten, ze kenduko baiate izilungo naz eta listo. Aberaztu itximazu hau geuzi, aberaztu. Geuze berriek sortzen baduzuz, danok entzuteko, jarraitzu. Baina, nik hau zugori, ni txikila ba, zu handiz ba. Ni ez da izer, holan ez. Tenek, aportazioa da benien, jarraitzu. Ba, nik gauze asko, nik ez dinot, orokorre dinot, gauze asko aportazioa bari die beste gauze batzuk. Bale, nik uste duten ez eitzen hauen aportazio bat dela, batez berritarrak ezagutzeko informazio jarraitungo dut. Ja bukatzeko gonaz, baina, baiztazu da, ez dakite nun juna zen bez. Kontu da, lehen engozan zerbitzue, baina zuen aukerie bada, txartzen joatie, txarra izen bazan txartzen joatie, ondo goaz, iruditzen jakuna da, 6 hilabete zerbitzurik barik egon eta gero, murrizketa batzuk ez diela onargarrizek inundik inora bez. Eta gehiz hau, zuen arrazoie, ze zuek jarri zuen maiganin arrazoieri, ez dugu jarri guk, danien inguruko herrizek. Inguruko herrizek ze zerbitzu emoten daben orden. Oinarrituko bagara inguruko herrizetan, oinartu gaitzezen ondo inguruko herrizetan. Eta ez jantzi, ez tanaz, zeuek hartu dozuen erabaki bat. Hartu dozue, berdintasun zerbitzuen murrizteko erabakize. Zuek jakingo dozue. Zuek jakingo dozue zeintzu dien zuen lehentasunek, baina erabakize hori da. Murrizten dozulako, 124 murriztu dozue. Eta 124ko murrizketie, murrizketa handi bat da. Lehen ondo edo txarto, hobeto edo txarra bengo zan, zerbitzuen bat emoten dela guk bai, maiganien jarri dugu, asko zobi emon alzan, klaro baietz. Baina, oin, murriztu ditzen da. Eta zuen erabakize izen da murriztie, eta zuen argumentazioa murrizketa horretarako sentitzen dut, baina ez da izen egize. Ez da balekoa, ez da lako egizen, ontsa bertan, emondotazen datu horregaitzik. Nik ez dut argumenteu, eta ja honega sametxuko dut, ez dut argumenteu beste errezena. Esan dut, pliego barrizek eitzeko beste herri batzutan ikusi dugule. Ez argumentazio bat, ez bestieko lan itzen da belez, gu bebai, ez hori ez da izen. Begiratuz beste batzuk bebai, lekitxo eta beste batzuk bebai. Bale? Eta nahikoa. Gizia badu ezer?
Bai, nik aldera simple bat. Ja urtie amaitzen doa eta tokatzen da galdetziei ja urrizen ez dugu zirriborrorik ikusi eta abenduan ez dugu nartu, ja hasi bagare ja aurrekontuen lantzen edo hasteko prebizio hori eta hauen. Leirek esan dabenaren arabera, antza ez. Eso niño eskara, sí, hasten garen nien, esango zezuen. Espadan, ze ja ikusi duguz datorren urteko gastu batzuk iragartzen zauziela, prensan agertzen dira batzuk, hemen ikusiotez gastu batzuk, eta ez dakit jasoko diren ala ez, bai herritarrek igez egineko ekarpenak fitxetan eta gogoratzea etik guk eingetu zuen ekarpen batzuk, zuek ondo ikusi zendu esan, baina akauen ez dire sartu, Dontelloko semaforoa, Gorrentzako semaforoen egokitzapena eta jolas parke egokituak mugikortasun edo arazoak edo urritasuna dekien entzat. Horrek igez planteo gendu zen eta bueno, ja aurreratzearen ja planteatzeitik. Gizeu? Santanapeko tabernie sarratute dau, gitxi gora bera dakidanetik udatik, ez? Gitxi gora bera. Eta jentiek pregunte bineu ia arrazoi ezin izan duan. Eta guri oso importante iruditzen jaku, pues arrazoi horrek jakitzea zeintzu dizen. Eurek itxi badabe, borondatez, ia kontratu amaitu baiake, edo zeuser pasada kontratua edo kontratu euki badabe, eteteko. Orden, gure dugu jakin. Bueno, Iñigo, honetarako juntieko patronatokoa, baina, bueno, erantzungo txut. Pentseta hot, konfirmo enbiot, baina beste bier bat ope deu, eta orduen basasku ez deuela jarraitzen. Vale? Vale, eta orduen hemendik aurra zer. Gentie pregunte deu, tabernigar zer. Kontratu euki bat deu, eta moztu indau, borondatez, zeuser dau, eragini dago, ez dago, zer ingo dozue, kontratu txikiz ingo dozue, kontratu normala ingo da, edo betiko moduen, betiko moduen zein da. Etxiko nazu berbetan, lizitazioa inbiko da. Beste pertsona bat etorteko eta zerbitzu emoteko. Eta zizarie pausok emoten? Lizitazio hori eitzeko, edo ze udetik izen bada hori, nik uste 5 hilabetetan denpori dauela gitxinez hasteko. Eta ez, kasualidadi ez daki, galdetzen dugu nien, ezke pleguak eitzen dauz, edo ez daki, no se. Lanien dauz, juntieko datorren hastien usteot, ukiko zu informazioa, dalko zuen aportazioak, da jonek esan duen muduen, datuekan aldozuz eskatu, nik eskatu botezen muduen, gero hemen azaltzeko, eta han aldozuz eskatu bai, aldain hori bai, bale? Azkenengo gauza bat, nik benetan pentsatzen hauen gaur pasadan osoko bilkuran etorri zirenak etorriko zirela. Ikusten duzulez naiz eta batzuk hemen pentseu konplot batzu dauzela eta guke gaitasune deko gule bai enpresak manejatzeko, sindikatuak manejatzeko, herri eragileak manejatzeko eta herria berak manejatzeko besteko gu. Eta hori esaten denean ikusten duk jau iraina eureri egiten jakela geuri baino. Nahi neukenik izen Superman edo gu izetie Superwoman eta kontrola almen hori eukitzie. Eta, hori, bueno, ez da egite zue jaso baduzuen, nik bintzat jaso dut, sobre baten bidegorriko plataformak bota duzkuen dokumentazioa, registrotik ez da paseu, baina, bueno, bakoitzaretzat badeko gu, eta ni pentsaten hauen
hori aurkeztera etorriko zirela, eta bai ikusio gauza bat, ezaguna neukeun entzunez, nik 2011ko martxoan nintzen ordezkari hemen, nik uste hemen gauzen hon artien, Iñaki Jose Mari eta Bego izango zariela, eta zeuek egon zinen presente, zube bai? Zube bai, zube egon parkatu, parkatu. Bai. Osea, que egongo zinen, eta nik uste pena merezi dauela, ze eurek dokumentazio horretan, mozio baten kopia bat ekartzen dabe, hau batez onarturiko mozio bata, ez dute mozio osoa irakurriko, baina bai puntu pare bat, eta puntu horretirez, txirrindularientzako azpieturak bidegorriak eraiki eta egokitzea eta Gernika Lumon zein Busturialdea Urdaibai eskualdean bizikletaren erabilera segurua bultzatu eta bermatzeko neurri egokiak hartzea. Eta erderaz dio, la construcción y adecuación de las infraestructuras ciclistas Bidegorri y la adopción de todas las medidas precisas para promover y garantizar el uso seguro de la bicicleta en Gernika Lumo y en la comarca de Busturialdea. Yo creo que este punto es crucial, se aprobó hace 6-7 años va a hacer, por unanimidad, todos estamos de acuerdo, y encima esto nos compromete a un compromiso bata, se nos está paper guztia. Todas las medidas precisas para promover y garantizar el uso seguro de la bicicleta en Gernika Lumo. La incorporación de la bicicleta a la planificación municipal, que posibilitará un diseño urbano más armonioso, movilidad diversificada, etcétera, etcétera. Kompromisoak direz, ez direz bakarrik hitz politek. Eta nik uste dut, eurek hau bota baduzkue, bada gogorarazteko, benetan hemen hartzen dizen erabakizek eta onartzen dizen aldarrikapenak, adierazpenak eta mozioak betetzeko direzela. Kalderarik ez, nik hori bakarrik, eta erregu, mozioa aprobatzen dela betetzeko. Apurbete erantzuteko, hemen agertzen dan nik uste dut, betetzen hasi zinela, zu gainera hasi ziren lehenengo bi fasekaz, ontze gabiz hirugarren faseagaz, amentze dau proiektu edo memorize bat, eta modu baten edo bestien bagabiz betetzen, ze orain egindan lehenengo bi faseak ez dira hemen agertzen diren bardin-bardinak, mestika baso bebai aipatzen da hemen, bagabiz, diruaren dekogune posibilidadegaz, bagabiz eitzen. Beste gauza bat, bagabiz eitzen bebai, hemen agertzen da, el fomento de la movilidad sostenible, sobre todo en los modos no motorizados, jarri gendun, eta lana eta implikazio asko egonda eskola bidean proiektuan, hori be, kasu horretan badoa, la incorporación de la bicicleta en la planificación municipal, hori, ontze dau lantzen, uste dut, han egongo dala, bagabiz, aldogun neurrian, baina bagabiz eitzen. Benetan postenaz, postenaz, jarrera hori ez da pasadan hilabetean entzun genduna Bidegorriaren inguruen eta bizikletaren inguruen, eta benetan postenaz, eta badakizu gu alboan eukiko gaituzuela. Bueno, maniki, ez da etxe errepikatu edo zerrein lehenguan. Oin hilabete ez da hilabete. Harinako osoko bilkuran esan abena horren ganien. Danik esan noan iriziek eta herrizek dekla beuren partikularidadiek. Eta plangintza bat izan danien, biaz ziklables, baukime dela kontuen, da kalien zabalerak, horre danan onerako, danako gonginegez gustora aukusten jente bizikletan kalien da biela, beste Europan beste hiri batzutan ibiltzen dien moduen. Baina, ez da, hau gure dugu eta hau gure dugu ez, geusek guztiek binbidire maiganean, da geusek betxu, da kaliek ze zabalera deken,
Ze hor eskrito horretan, bai agertzen da, hombre, han anchado las aceras, aquí en la calle Juan Calzada, y ahora ya no se pueden hacer vías ciclables. ¿Cómo que no se pueden? Si quitas otras cosas, sí. ¿Qué pasa? ¿Que por encima del peatón tienen que estar las bicicletas? No, primero es el peatón. Y en las zonas comerciales, y el proyecto que aparecía el otro día, que hablaba de el Bidegorri donde terminó a lo de Correos, también entraba por la calle Industria, por la calle Picasso. Está aquí parte de ese proyecto, por si acaso he traído. Por la calle 8 de enero, por la calle del Puerto, zonas peatonales y zonas comerciales. Y yo decía, llegado al 2017, cuando en Ámsterdam y en ciudades importantes europeas, y en casi todas, prohíben terminantemente el ir en bicicleta por esas zonas, ¿nosotros vamos a permitir? No. Y poníamos los ejemplos de Estrasburgo y de Constanza, y hablamos de Ámsterdam y de otros sitios. Entonces, aquí no está nadie en contra de la bicicleta. Lo que pasa es que hay que saber conjugar las cosas y ver lo que tenemos, y el pueblo y la fisonomía de ese pueblo, qué anchura tienen las calles y qué necesidades hay. Lo que no vamos a hacer es ahora decir, no, aquí se ha hecho un proyecto y hay que cumplir porque dice no sé quién, hay que cumplir, y en las zonas comerciales en bicicleta, y que vaya allí un señor, una señora o un niño y que la bicicleta le pegue y venga, no pasa nada, pero ay, lo siento mucho, no. Y hay mucha gente que se está quejando ya en Guernica, de gente que va por las aceras y que la gente anda en bicicleta. Y ya dije el otro día, un chaval o una chavala joven no ve peligro en ningún lado. Y luego cuando le pegas a cualquiera, le haces una avería, ya conocemos algunos casos, y luego pues, joder, ya lo siento. ¿Por qué? Porque no han visto el mal. Entonces hay que medir todas esas cosas como es debido. Y nadie está aquí en contra de la bicicleta, ni mucho menos. Y donde hay que compartir, pues habrá que compartir. Y no como en aquel proyecto que decía que también, aparte de eso, que toda la calle y para Aguirre Don Tello, que una de las viales, que hay doble vía, ¿no? O doble carril, mejor dicho, que uno de los carriles reservado para las bicicletas, pues no funcionaría, porque tenemos ahí una parada de las agujas del ferrocarril y se harían unas colas interminables, las colas estarían casi hasta ahí. Entonces hay que medir todo eso, no todo vale, ¿eh? Hay que medir con detalle, y bueno, pues espero que se hagan con detalle. Bueno, ya que te repites tú, me voy a repetir yo. El proyecto del que hablas, yo creo que tienes que ir a la oficina técnica a pedir el proyecto, porque el que hablas tú no es el que está en la oficina técnica y con el que se pidió la subvención, porque lo he pedido yo para volver a mirar y no pasa por la calle Industria ni por la calle Picasso. No pasa. Eta beste gauza bat, Don Tellorako obra, obra edo diseinua zenbat karril eta norarte karril bat eta nundi karril bi, mugikortasun planean da mugikortasun azterketa horretan, 3 tomoko azterketa horretan, agertzen da Don Tellok nundik uki behar dauzen karril bi eta norarte funtzionauleiken karril bakar bateaz. Bulego teknikoan dauz, bai mugikortasun azterketa hori eta bai Bidegorri proiektu hori. Amaitzeko, esan, astion egonaz ni persona bigaz. Batado bizikletan egunaro. Ize egunaro. Eta bizide obri etxen gauzen lekuen, antxe inguruen bizide. Da esan doztan, Gernike barruen esmarke ugizagoalakorik, hori zangoen. Da bera bizikletan da bila, Gerneketik kanporantza bai, musikera, lehen mark esan moduen. Bera dino, jenterik ez da biela, apenas, handik. Eta kaliek hori izan dune, deken zabalerie, da bera, bizikleta 100%, Eta gero, ikustotan dik irugunera, egun bire edo irire, beste gizon bat, ez da horren beste biltzen, beba ibiltzen da bizikleta. De arepe zangoan, hori horre itxen gabizena, ondo gusten debela.
eta erdigunien, bain bidala, kotxiek giltirua joan, eta ibili, segerrik edala, dan modukoa. Oin, beste leku batzutan, ondo gusten debela. Bai, ardizien da horretan ez ez. Da hori, untzun emizake erritxarrari, zuek esatu dezuen, da nipe bai. Erritxarri untzun emizake. Da hor danak bide kontuen, geuse bat aurrera botateko. Azkenengo gauza bat, lehen esan dut eta aurrekoan esan aben bardin, gorrentzako semaforoak, itxuentzako egokitutako semaforoak dira eta parkamena eskatzen dut. Bueno, esan gabon jaizek hor dauz, ondo pasetako jaizek, da urte berrion, eta bebai esan, zaben geurke asko esan dire, gu jarraitzuko gure zintzotasunegaz, transparentziagaz, eta gogoagaz, de ilusioagaz. Transparencia, sentido común, ilusión por hacer las cosas. Y lo único que queremos hacer es que Gernika mejore y mejore, meditando, pensando y reflexionando. Y ahí estamos, en esa línea estamos. Bueno, Gabona cuando pasó.